Arratsaldeon ikusentzule Durangotik gaurkoan ere sexta puntarik onena bakarrizuegu xistera.euseko webgune ofizialetik eta jadanik ikusten dituzue gaurko lehenengo protagonista izango diren hauexek birpasatu ezagun zein izango den gure gaurko plana, gure gaurko proiektua izan ere lehenik eta behin ikusten duzuen bezalaxe neskak izango dira kantxaren barnean, bertan izango dira Eneritz Lizardi eta Jane Arreitu handiak osatzen duten bikote gorri horixe eta bestaldetik Naia Kalbo eta Izaro Arba izango dira. Partidu bukatu bezain laster gazteen txanda izango da. Mantziziro eta berezi hartuak Unas Bidal eta Arrizabalaga izango dituzte aurrean eta ondoren gaurko estelarra Antxon Alberdi eta Suso, Kosme eta Del Rioren aurka jadanik hasi dira gure neskak eta lehenengo tantua da horixe, agurtu ezagun baita ere, ondoan daukadan Felix Espilla. Arratsaldeon, Felix. Arratsaldeon. Bueno, gaurkoan ere ikuskizuna bermaturik, ez da? Bai, bueno, gaur bentsete neskak eta jokatuko da lehenengo partidua, bizkate aurrera jarraitzen dauen sexta mundu neskak eta jarraitzen dauen aurrera juteko eta bentsete ikusiko ze moduten moldatzen dien. Bueno, baiadanik banakoa daukagu, hortxe daukagu. Hain zuzen ere, Eneritz Lizardiren sakea kanpora joan den hori, bazen nioen ere Felix, apustu doble izango litzatekela partidu honetan planteatzen dena izan ere, asisterak beti ere azpimarratu duen bezalaxe, neskak erakarri beharra da badago, sexta puntako disiplina hontara, eta aldi berean, Kasteriaren aldeko apustu ere, oso funtsesko, ez da? Bai, gure helburu azkenean da danentzako aukera izela, neska eta mutiak, eta hemen lehenengo partidua jokatzen dagoen neskak eta ikusiko jarraitzu dizela horreta, ondiok gaztia dira eta mejoratzen dien urtikin espetakulo berezi bat emoten dagoen. 15 tanturako partida izango dause, bagenioen 11 eta 12 urte bitarteko jokalarrek direla, salbuespen batekin, hortxe jokoan ikusten genuen Izaro Arbe hain zuzen ere. Esan dezagun nolabait, Izaro, nesken sexta puntako erreferentzia izan dela azken urteetan, ezta? Bai, urte batzuk jokatzen Izaro Markinen, da eukideu beste neska batzuk lehena bera baino zarrauekin Markinen ondi, beste bi oiru neska jokatzen benak, eta gero lai ben, Izarok jarraitzen da jokatzen nastinen beste mutil batzukin, da ondo, gustora bitzen da, beran kirola asko maita dugu sexta puntia eta importantzia da, eta bera transmititzeko beste neska batzue sexta punta jokatzeko, ez da. Jakina baiet, zala da, bien bitartean Eneritz Lizardiren pasa izan da hori. Ikusten dugu, zazpitik egiten dutela sakean neskek, gazteak direla kontuten hartuta batez ere. Eta partida motza dela esango dugu, baina partida motza esan dezagun luzeran. Horrek ez du esan da inola ere, partida motza itxusia izango benik, Ez, hona ikusten da, bizkate normala ez da, jentian aurrian da, honako nivel partido jokatzea, beti nerviosa egotia ez da. Hori denporakin, oitxuko di, jentian aurrien egota jokatzen da, ikusten da, animatuko dit, mejoroko dio dio, baina jarraitzu. Izan ere, oraindik ere, 11 urte bueltarekin, oraindik ere, sexta puntaleri proiektuak direla esango konduke, oraindik ere asko daukatelako garatzeko, baina ikusten dugu, posturan eta badituztela hainbat zantzu, hainbat sintoma oso posgarriak badirenak, ezta? Bai, eskola bakotxa, motikoko eskolati, goizarri, horoten da burubelarri danakin, da neskakin bai, eta gero berritxun bai, eta gero markineko esan ezinik, ezta? Danak bani usten dugu, eskolak lan pilo bat eitzen dagoela, hau proiektu aurrera jartzea, eta nesken nabe bai. Hortxe dugu beraz, Eneritz Lizardi sakean, aurretiko sake hori, sake bihurria, horixe ere gertatuen bezalaxe, hortxe Izaro Arberen esperientzia, ederki batu du Jane Arreitu nahindiak, hortxe da, Izaro Arbe. Aurreko kuadroetatik ies egin dio, ezin harrapatu ez aurrelariak, ez da atzelariak ere, eta tanto urdina aurretik jarri dira markagailuan, estreineko esango dukenik, Naia Kalbo eta Izaro Arba zuzen ere.
Bai, bueno, ni bestut izaro diferentzia ondia daukela beste hiruren artien, esperientzia gisa daukelako, eta ja, pixkate modatzen da danakin jokatzea, eta oto interesgarria da, izaro proiektu honetan egoti ez da. Bai, oso implikaturik Izaro Arbe sistera proiektu honekin, eta esan barra dukagu Izaroren jokatzeko erari dagokionean, Izaro zesta-puntalari eskerra dela. Ez, fenomen hori zenbaitetan gertatzen dena, eta oso errebes potentea dukan jokalaria. Eta ezagutuko zein dituen zuk, sobera eskerrez jokatzen duten, ez, jokalari horiek. Bai, zestaz ezilik eskerrez jokatu, baina, eskertizien mordu duten di, zestaz jokatzen dagoenak. Beste kualidade batzuk gitzen daue, igual eskumiaz jokatu bidarin, rebesa eta kostau eta rebotia normalien ikutzen daue hobiaz, eskareko eskukin asko dominetzen daue, ganien ipintzen dauenean zestua, baina, hori gaitxik ez dago ez pentsau gitxia jokatzen dauenik, así que azken behin ni usten dute moldatu itzen eskumiaz jokatzen, da gero, kualidade gehiago ikutzen dauela, beste kosta batzuk eskumetiz ez dagoena. Jakina baiet, jokalari eskerrak, kirol ederrau aberasten duten jokalariak ere badira, eta bien bitartea nortxe zulo egin dute markagailuan bikote urdinak. Aurretiko sakeara ikusi dugu, sake laburra bai, baina oso sake bihurria izan dela. Hortxe da inzuzen ere, Naia Kalboren sakea, esker horma bilatzen duena, esker hormatik atera eginda, eta ederra Jane arreitu indiak batu duen pilota hori, labur geratu zaio hasiera batean Izaro Arberi, baina jasotzen asmatu du, ederra baitere, esker hormaren aurka egin duen pilota batze hori, aurretiko lerroetatik, lastima, ies egin baitio. Naia Kalbori eskuinez jarri izan du eta zabaleratu egin zaio. Ez da peloti gatu, askotan peloti pentetezu barru, zesta barru noten da nire gatutoten ala, baina inoz movimentu nibitzen da, eta postura itxe badezu, normale bino bizkorra urtetzen da peloti eta edona juleik, gora o albora ero atzera. Oso atzera, buruz gain. Joan zaio pilota hori Jane arreitu nahi indiari, Izaro Arbek atzetikoko kuadro horietatik eginiko tantoa izan da. 5 eta 9, gogora dezagun, partida 15 tantura dela, eta partidak horren laburrak izaten direnean, ondo badakigu utxegitek pixu asko izaten dutela, ez da, Felix? Bai. Ikutu egin du bien bitartea, nortxe, aurrelariak, Naia Kalbok. Tarna sartzen dute era hontan jokalari gorriek, eta Eneritz Lizardi izango da. Hortxe ies egin dio, baina hortxe Izaro Arbek. Ez pentsau, urdinek aurrelariziek pelotia... Izaro... Labur geratu zaio. Bai, labur gatu. Pilotak aderra ere ditzek egin emandako hori. Itezin esun da, robotien eduteko, baina azkari motx gatuako pelotia. Erki, hori izan den nik uste, partidu honetan ikusi dugun lehen errebotea. Bai. 11 urterekin, hortxe aurrelaria errebotea harrapatzen. Ikusten da, berotzen doizela dueta geixa, gero konfiantza geixa, ja peloteo luzia. Lastima, bote horrek nik uste engainatu egin duela atzelari gorria. Atzari gatu da, bera, nik usten dute aurratxua pantabizala. Eta ikusten dena gero nahiak peloti ingurun etortzen bada sartza juten ala, ez pentsau lahat etzarik atzelari zeidanak, ingurun etortzen bada pelota. Oso konfizantza duke, bera buruaz pelotia sartzeko. Aurrelaria usarta bai. Alakoek markatzen dute zenbaitetan diferentzia. Bai. Eta hortxe, esker hormaren aurka ez dute elkar ondo ulertu, zenbaitetan bikotaren artean ere hitz egitea zen garrantzitsu, Felix? Hori da. Hitzein bida, eta, esatuten azken nine partidua dirigitzen dago atzati dagoena, bera ikusten da pelotia eta laguna eta kontradizun duen dagoena, beti atzeko izaten da, beti dirigitzen dagoena. Hor momentu atzeko pentsatu aurrekuk sartza doela, han beste bat. Nolako pilotaka da. Lastima, ez zaio iritsi 13. kuadro bueltatik. Ederra nahiak egin duen pilotaka da hori, errebotetik etorri zaiona, eta Janek ezin harrapatu. Ikusten da, pelotazuk solte. Lehenengoen esatekotan ebilidi hor 6-7 kuadro jokatzen da,
ja pelotia rebotera, eta... Hala bai, ederra Jane garrapaturiko pilota hori, eta hortxe da baita ere, Izarru Arbe, ja, tantu luzexeagoak ikusten ari gara, seinale hona izaten da hori beti, eta, bueno, esan dezagun azkenean, lastima izaten dela horrelako partiduak labur xamarrak izatea, izan ere, lastima hortxe botelazterrean harrapatu nahi izan duen pilota eskuinez jartzari begira, eta bagenioen, pilota luzexeagoak ikusten ari garela, tantu luzexeagoak baita ere, eta... Bai, peloti bera lehenengoan motelagon bizka bizitzu da, eta esaten hau Eurepe konfizantzi, Eurepe konfizantzi gehi hartzen da ja, bizka berotu di, eta, bueno, nik usten dute gero eta aurrera juten nien hobetua jokatu gaula. Urtetik urtaga jabe mejoreta jongo di. Eta urutu ireian gabe jadanik, azkenengo sakea egingo du Naia Kalbok. Eta partida oso bideratuta bikote urdina, Kamalau eta Zazpi hartzen baitituzte mendean. Bueno, oksigeno apurtxo bat bikote gorriari dagokionean, hortxe bi jokalarien artean jarririko pilota zen hori. Jane arraitu nahi indiak jarri duena, eta bueno, zenbaitetan Amalaura irista ere ez da izaten. Eta azken tanto hori, zenbaitetan partidako zailena izaten da, ezta? Bai, beti, hori azkenengo esan sekuruzta laiego eta zain dagoena, nervioso baten da, eta nervioso, eta atzati datorrena. Nolako pilotaka da bien bitartean, hortxe Janek ezin batu, eta hemendik hause izan da partidako azken tantua, Naia Kalbok eta Izarru Arbek 15 eta 8 hartu dituzte mendean Eneritz Lizardi eta Jane arraitu nahi indiak, partida polita, neske kordezkaturiko gazteri honek eskaini diguna, kasu honetan Izarru Arberen esperientziak eren ikuste bere pixua izan duela, eta Felix, esan genezake neska gazteen artean ere badela potentziala, Bai, oso garrantzitsu da, ezta, honek gaztie, eta hamandik urte batzu eta beste batzu gatzatik itorri dizela, eta honek izango di, referente moduen gaztia gontzako, ezta? Eta nik oso importantia da, honek jarraitzi urte pilo baten, da gero maila on bat emotia, eta gero atxetia etozela beste gaztik, honei ondo iketa. Etorkizuna dago zesta punta. Ilusioa bai da aurrera. Apur bat zure esperientzia nabaritu da, 10 urte ja badaramatzazu zesta, eta beste urte asko jarraitzeko asmoarekin. Bai, ja honekin topera itxeko goguaz da aurrera. Naia asko ikasten da Izaro bezalako pilotari batekin. Bai. Zu berritzun zaude, entrenatzen, edo markinan, eta zenbat neska da zaudetean. Berritzun bat, neu. Eta gogoekin hori beste leku batean ere jarritzeko. Bai. Esan dako, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Hortxe beraz, irabazleen hitzak, irabazleen sentsazioak oso alai, oso irribartxu, Naia Kalbo eta Izarru Arbek osatu duten bikote hori, gogora dezagun, 15 eta 8 hartu dituztela mendean, Eneritz Lizardi eta Jane arraitu nahi dira. Eta gaurko programa hontako bigarren partida, mutilak etorriko zizkigu orain, mutil gazteak hauek ere, eta bertan izango ditugu, Mansisidor eta Perez hartua, Unas Vidal eta Arrizabalagaren aurka berotzen duten bitartean, etendalditxo bat egin dezagun, Felix, eta nik uste, kasu honetan ere, gazteria, ez akaso aurreko partidan ikusi dugun bezain gazteak, horren gazteak ez dira izango, baina hauek ere izango dute zer esana eta gozatuko dugu haien jokoarekin. Hone, ja bizkat nausitxua dit, hone, ja esperientzia bizkat baduka pelotan jokatzen da, nik usten dut espetakulo emoteko sasoi dela. Aurreko partidu berritxun jokatu beni, betzeta aurrelari bat finalien jokatu bana, eta maia kriston partidu jokatu ben orduan berritxun, eta hemen Durangon bardin emoten dago espetakulu, ezta? Baina ikusten hori ikusten dugu, Felix, aira kurbat hartuko dugu ere, eta hemen gara, beroketa burutu bezain lastu. Bale,
Aitor Manzizidorren sakea berrirore. Bertan batu egin du Xabi Arrizabalagak.
Berezi hartuaren pilotaka da, atzera Unas Vidalek, ederra ere Kanpora. posizioa, baina zabaleratu egin zaio, zabalera jokatzak ere baditu bere arriskuak, eta kasu honetan nik uste abantaiak baino, edo etekinak baino, arriskuak eta bueno, ekartze dituela, ezta? Ba, bueno, nik uste dut, nahi baino gisa interramone pelotiei, da, ezagotena, peloti gatu gari goztau, soltau jutza, gogor jota junda pelotiei, da, kanpora. Bizkate, bueno, asentau arte, lehenengo tantua, askotan izaten di, tanto tontu izaten dira. Eta, bueno, lehenengo horret tanto tontu, gero jarraitzen mozu, zuzentzen masa eta mejorete basa, ondo. Ja, horta jarraitzen mozu, gero partido zuen, partido junda. Bai, tanto tontoak, baina bueno, tonto, hiru eta gutxeko jadanik markagailuan, bueno. eta bueno, lehen ere bazen dioen hori, abantaila gehiegi utzi ezkero, badakigu gero, arremolke jokatzeak ere, nolako zailtasunak, nolako lastreak dituen, ez? Bai. Hasieratik esatetan naia berotuta eta ondo zentratu amizuz, bentaja hartzen dagoenean, azkenian, hori bentaja hori ostabe barrido hartzea kosta itzen da. Bueno, bi pasa jarraian egin ditu Aitor Manzizidorrek eta horrek eman dio Urdinei bere lehenengo tantoa, konfiantza purtsu bat ere ematen dioten eta utxegitak saiesten dituzten, ederra, hiru laurdenetan eginiko eskuinka da hori, nolako abiadura hartu duen eta batzeko zen horren erraza, ez? Errebotea horren gertu dagoenean ere, enbarazuerekin baitezake. Bai, nik usten dute, karo, atzeko horma ikusten duzu nien urran, beti bihurra sartza pelotiaz, da, oiz ez da enbier, nahitxe hormi urran egon, beti konfiantza guztiaz hartu bizu. Eta askota joten da, utzitzen da horre pelotok, atzin hormi dagoelako. Eta hori haitxik, beti pelotian konfiantzi hartu bizut, nahitxe hormi atzin egon, peloti sartza. Eta bien bitartean, bueno, iruzpala usaketan jadanik ikusi dugu, Unas Vidal ausart, lotxagabe sartzen, baina kasu honetan ez dakinik hori sartzeko moduko sakea bazen, abiadura handia bazen eman, ezta? Bai, nik bestan dut sartzeko modu izan da, baina nik ez dait, bizkate... Kontrara igual horrek, ez? Bizkate ez dait, nik bera burua ez da konfizantza ondixe, edo ez da izepazten, horrek normalien pelota asko sartzen du. Eta estabil momentos, baina, bueno, ondi gehiago partidu luzida eta mejoreten da, espetakulo bizkate ikusteko. Eta bien bitartean, olako tantua, lastima, horrelako tantua derra utxegite batekin bukatzea, baina tanto bizia ikusten ari ginen. Bai. Eta oso gora joan zaio, ez? Abiadura edo altuera hartu nahi izateak ere baditu bereak, ez da? Bai, hori askota pasen da, igual nahi duzu atzeko horma gota eta bizkata altura hartzen duzu, eta nahi bari junitxatzu peloti. Beti neko hori hartu da, egiz esan, normalien hori askotan pasetzen da, atzien hartzen duzu, eta nahi duzu hormara gota, da orduan arrisku hartzen zut, pelota asko junitxatzu. Horra atzera botateko hor, 11-12 txik orduan bai, pizkat sakatu lekizu gehitxua eta horma bota, aprobetxau. Ederra bitartean hor, botea nola egin duen pilota horrek, txik-txaka denik ez dugu izango, baina urruti ez du izan, eta nik uste Unas Vidali ezaiola berak espero zuen bezalatera pilota hori, ez? Ba ez, motxikatuako, nik uste dute igual atzera izi sartu bian hori pelota hori, esatutena, egoten batzuk, atzelari batzuk, bizkate atzeko hormi urran ikusten dago nien, bi urre sartzetza. Bai. Horre pelotok aurrelarisek eruteko frontiza oso katxada, orduan atzelarisek horre pelotok atzelarisek duitzaz sartu bideu. Ederra bere burua lurrera boteaz. Aitor Manzizidor, Unas Vidalek, akaso erdi-erdira eginiko pilotaka da zen, indar gehiegi ez eukana, baina txomi berezi hartua gainditzeko bezalako modukoa bai. Bai, hori pelota hori jaikizien iku urran hitza eta ez da izen erratza sartzeko. Sartu da, esango den duen, ondo, pelota gatxa sartu da, baina ez da izen erratza. Bueno, bigarren tantua. Urdinentzat, behar dute Urdinek horrelako, tantu sorta bat burutzea, bien bitartean justo, baina pasa izan da Sake Ruiz Unas Vidalena, eta hortxe da Berritxu Barraren bigarren sakea, ez da sake txarra.
Gogoratzen maza, berritxun, ez gogoratzen, Bai. zenbat falta pasa iban. Egia da, sakearekin. Bai, oso galdu iban beran zean, nortasun eta sak asko iban, usten dugu, batzu motxa eta beste batzu luzi, Bai, izena egia da, motxa, bihurtu izan. Da, oain bizkat, deskonfiantza hori hartu du saki hasia, bizkat zertzen dan. Ea horrekatzen den, ziren norberaren sakean konfidantzaz izateak, bueno, partida irabazteko arriskua edo nolako lastrea ere baden, ez? Bai. Eta bien bitartean, hortxe, pilotaka luzea Arrizabalagak egin duena, ederra atzetik etorrita, errebotetik etorrita egin duen erantzuna, atzera joan baina errebotetik ez du batu nahi izan Arrizabalagak bien bitartean, hortxe eskuinez Unas Vidalek atzera errebotetik datorkio eta odoi bada ere sartu egin da, nahiko egin du pilotako dori eramaten eta Unas Vidalek aurreko kuadratatik zer egin dezaken altuera gutxi emanaz atzera bota du eta erantzuna polita Xabi Arrizabalak edo beriz hartuak eman diona Arrizabalak atzera tantu bizia ikusten ari garena inork ez du tantua galdu nahi berrirore atzetik berezi hartuak pilotaka da Ezker hormako legez kanpoko marra hori gainditzea restu ikutu eta hortxe aukera izango du orain Aitor Manzizidorrek eta Unas Vidalek ezin batu akaso atzera guzteko moduko pilota bazen. Bueno, bai, nik usten dute atzera daixi eskatu gotzan eskuniko, ez karo, ez dutza esan izebe eta alegin doa sartzen. Baina, bueno, sartzeko mogunuk idau, ez petzau engatxea eukide honik. Baina, ja, ikusi da, ja, tanto honetan, bentzo, ja, bizkate berotu dit, ja, tanto luzetxua eta ia, oine bizkate, beste espektakulo bat ikusteuen. Ea azken iruzpalau tantoak oso ederrak izan dira, luzeak, biziak eta bien bitartean beste sake bat egingo da Aitor Manzizidorrek, lehenengo sakea 9 ingurura joan zaio, oso nabarmena eginiko pasa hori bertan da, Arrizabalagaren pilotaka da urrutira joango dena ez du erreboterik nahi, berezi hartuak atzera, luze baita ere Arrizabalagak ere, ez du erreboterik bilatu nahi eta bertan da, berezi hartuaren pilotaka da kasu honetan bai, errebotera joango da Unas Vidalek Osta bada ere, arazoekin, baina eraman aurretik, Manzizidorrek atzera Arrizabalagiri ies egin dio ez du batzea lortu, errebeza bilatzen zuen jokaldi hortan eta 9-3, bueno, bain bat erreakzio saiakera izan dute urdinek, baina ez dute lortzen jadanik markagailuan ireki den zulo hori etetea eta zeitantuko aldea partidako lehen konpas hauetan bada zerbait eta bueno, erreakzionatzera behartuak. Bai, ia sosa ditxe badau, ikusten dena zeak Arrizabalak errebesak konfiantza gisa daukela eskomiekin baino, da, bueno, hor da biz ez da, ia txominek eta txomin oso seguru ikusten da, eta hortxe atera egin zaio berriro Arrizabalagari, 10. tantoa gorrientzat eta oso utxegite gutxi egiten ari dira, bikote gorriko ordezkariak eta bueno, hori igual izan daiteke bi bikoten artean dagoen diferentzia momentuz, ezta? Bai, ikusten dena ez, tanto bereziek indagulako gorrixe, baina, bueno, ez da bize pelota galtzen magarrik jokatzen da bize eta nik usten dut urdinek pelota simpliko, pelota asko galtzen da bizela momentu horretan, da, bueno, ez dauke gorrixe arriesgo biharrik tanto itxeko, nahikude mantenitzi bakarrik tanto horit, jazta. Oso gora beste utxegite bat, ageriko pelota batetan gora joan zaio berriore Arrizabalagari, akaso desajusteak ikuste ditugu, altuera irabazi nahi hortan. Bai, nik usten dute, estrategikamente nik usten dute urdinek nik usten dute bizkat eskantzo bat hartu bileukela, bizkat aldatzeko gauza, ikusten da bizkat erdika dute da bizela. Gorriziek oso konzentraute da bize eta ez da bize pelotak bape galtzen da. Orduen estrategikamente nik usten dut igual hartu bidagoela deskantzotxuet eta ia bizkat aldatzen dane gauzak. Hortxe eskuinez egindako pilotaka da hori, Manzizidorrek txapa gainean ederra eginiko tantu hori eskatzen dani ginen horrelakoak barken dituela egindako tantu ederra horiek eta ederra txapa gainean moztuta utzi duen pilota hori urrutitik gainera egindako
egindako pilotaka da eta oso zaila Unas Vidalentzat. Bai, bueno, hone gaina bentaja horretan pizkate gehitxu arrezgolik, horrek igual ez duzu botatzen igule parejo zoi zenien, baina bueno, hone bentaja hartu dabe behatzi tanto bentaja, eta bueno, pizkate arrezgau harren, tanto galdu harren, ondiok beste sortzi eguzuz rekuperetako. Aitor Mansisidor. Momentuz, partida txukuna, partida ziurra segurua, burutzen ari da. Mutrikuko pilotaria, atzetik. Xabi Arrizabalaga, ederra baita ere, berezi hartuaren pilotaka da. 13. lerrotik. Ederra Arrizabalagaren erantzuna. Eta beste behin atzeralearien arteko lehio hortan, Aitor Mansisidor txertatuko da. Atzera errebotetik itzuliko da eta boteak horriro ere traizionatu egin du Unas Vidalek errebotetik eraman nahi zuen pilotaka da hori eta bueno, arazoak urdinentzat, Bai, fronto honetan gaina erreboti beti ez da urteten, bardine inoze gitxia petzetezu asko urtengo dagoela, gitxi itxin da, urrengo gitxia petzetezu legia larri urteten da, eta euskatu ez da, atzeko hormia itxiko, behiega itxik ez da, sarri ondo urteten da, orduan omizu preste edozetako. Da, ni usten dute, Unasek pentsa dagoela geixa pelota hori geixa urtengo gala, eta bapesta urten. Da, aurreko peloti pentsa dago gitxi urtengo da, eta gainetik xe pasado. Orduan Bueno, bakaso enta bai, ederra, Unasek atzera bota duen pilotaka hori, errebote bizia izan da, errebote bihurria. Eta, bueno, eramatea regonda Aitor Mansisidor, baina komplikatua zen, zazpi bueltan horrenbesteko indarrarekin datorren pilota hori batzea. Bai, nahiko goixen torriako peloti, eta hondik garri bote eskarro korma, eta hori da erretza botaten. Laugarren tantoa, horlako tantuak erdituzte, konfidantza berriro ere buelta dadin. Izan ere gorriak oso utxegite gutxi egoten ari dira. Eta horrek urdinen progresioa eteten du erargian. Bai. Atzera, Unas Vidalek, ederki, orain bai, errebotetik eramandako pilota. Atzetik, berezi hartuak, atzera, berriro ere Unas Vidalentzako konpromesua. Nahiko egin du pilotari eramanda. Mansisidorrek zabalean geratu zaion pelota hori. Atzera doakio, komplikatu izango da hori eramatea, Unas Vidal berriro ere. Bere burua lurrera boteaz eta gehiagitxo kasuentan zabalean horren ageri geratzen diren pilota horiek, bueno, abantaia urlariarentzat, ezta? Bai. Alegin dudi urdine ikusten beti arremulket da bizela pelota danak beti dominote hori, besti dominote jogatzen dauzela eta ez da erratze tanto itxie. Da, bueno, ikusten di ezauten hasieratik egorrixek oso zetaute eta ez da pelota bape galtzen da, bentaja hori haitxi da. Eta parte Txomin Dabine nik usten dute bera dabila atzien dominetan, eskubixekin gogor joten dabil eta pelota galdu ez, da, bueno, hoxia, emida unazta, eta gero aurrela dixek aukeri deukenein, arrebatago tantu egin. Da, hor nik usten dute niko komodo da bizela. Bai, Txomini nabaritzen zaio ez, templeko pilotaria dena, apenas utxegiterik egite ez duena, eta kaso ere, bueno, lau pilotarien artean, lau sextapuntalarien artean, 20 urte ditu, beste baino pare bat urte gehiago bat ditu, eta kaso ere, bueno, urteko bat duen esperientzia hori ere igual igartzen zaio, ezta? Bai, urte pilo bate jogatzen Txomin, nire gazte-gazteatik zeutu bote jogatzen, lehenengo Markineko eskolan ibili izan, da gero berritxun, horre berritxun eta Markinemu bai, baina berritxun igual astine bi hiru aldiz jogatzen di partiduk, eta hori garantzitsu da erutzako, aktibo gotia, entrenamiento modun partiduk ipintxia, beti beste goza izaten da, entrenamientun pelotia goikotu dure botatzen ma susta pasta izebe, baina partidua zer iduzu irazi, eta orduan oso importante izaten da partidu jogatzea, eta honek astine bi hiru partidu jogatzen dagoenez, beti kantxa barruen dauz, da hori oso importante izaten da erutzako. Bueno, momentuz, Aitor Mansisidorri utxuneren bat, edo lako beltzune bat bilatzear, pase edo akaso saketan ez da gehiagi asmatzen ari, izan ere urdinek egin dituzten postantuetatik, bi Aitor Mansisidorrek egindako, bueno, pasa dobleak izan dira. Bai. Bada relevantea, ez? Azkenean Aitor Mansisidorrek apenas utxik egin ez du, baina bisaketan, kale. Bai.
bueno. Hortxe, errebote zulotik, ederra, berezi hartuak, eramandako pilota, Unas Vidalentzako geratu da, altuera ez du pilotarek, baina ederra! Errebote bueltatik berezi hartuak emandako erantzuna, 5. kuadrotik, atzera berrirore, errebotetik, Mansisidorrek, erantzuna, eskuinez, ederra, Unas Vidalentzat ere geratuko da pilota, kasu honetan altuera gehiago emanaz, errebotea, Aitor Mansisidorrentzat, eraman, errebes eskasu honetan, Unas Vidalek berrirore arriskatu nahi izan du, bipare eta bilatu izan du, eta harlakoetan aurpegi edo gurutze, baina bertan bukatzen da tantoa, gurutze kasu honetan Vidalentzat. Bueno, ja, ventaja handizia hartu dago eta orduen bizkate arriskatu nahi zen dagoen, da astotza urten ez da. Sosaren bidago ez, horiek bestiek ikusten dagoena, ez dago pelota bat galtzen, Txomin dabil, baina kriston partidu jokatzen pelota asko da gatxeak eta daneteko pelota asko sartzen da, orduan ez dago beste aukerei, bizkate arriskatu eta gauzak urtetzen da, baina ikusten dena, ez momentu honetan gorrixiek askoz begeixadi. Gorriak momentuz bere legea inposatzen, 16-5, eta apurka, bueno, tarteak irekitzen doaz, baina 10 tanto baina gutxiago geratzen zaizkie, 9 tantora daude garaipena lortzetik. Gogora dezagun, Xistera elkarteak antolatzen duen zirkuitoko lehen finala dela hauxe, kanpora joan zaio bien bitartean. Urdinei berrirore pilota hori 17. tantoa Gorri eta gaur gaientzen den pilotariak beste 5 puntu txertatuko dizkio bere markagailuari, gogora dezagun. Mansisidor eta berezi hartuak 15 puntu bildu zituztela astebarnean jokaturiko kiniela horietan, ederra bien bitartean Mansisidorrek eramandako pilota hori. Txapagaina moztua, ederra orai, Unas Vidalek eginiko tantoa. Badauka egizan, nervio hutsa da Unas Vidal aurrelari gisa eta bueno, horrelakoak ere egiten dituenean nabaritzen zaio, konfiantza pilatu egiten zaiola. Bai, ebide horrelako tanto batzuk konfiantza hartuko, neko berandu da, baina bueno, Racing eukitxia, pixkat batzete tanto batzuk eurratzen din, bestia nervioso bini. Genioen, gaur gaientzen den bikoteak 5 puntu pilatuko dituela, Mansizio eta berezi hartuak momentu 15 puntu dituzte kinieletan pilaturiko puntuei dagokionean, Unas Vidal eta Arrizabalagak 9 puntu dituzte. Eta bueno, hauxe luzea da, sirkuitoaren lehen urratsetan gaude eta... Garrido, kanpora. Hauxe ere, kanpora. Zabalera jokatzeak eta esker horma lehenko ikutzeak frontizaberrean, esker horma ikutzeak badauka berea, Claro, esker horma igual batzuk igual barru jausten dira eta tanto izaten normalian, baina geixenetan kanpora guten da, esker horma ikutu eskero. Mansisidorren sakea, errebesez. Arrizabalagak, erantzuna berezi hartuak, indartxu errebote arrebatuko du horrek, Unas Vidalek, eraman, errebesez kasuntan ere. Mansisidorrentzat, Mansisidorrek txapa gainean, esen errezain olere, Unas Vidalentzat. Atzera berezi hartuaren. Pilotaka da, Arrizabalagak. Errebotetik, aterako da, ez du alakorik nahi, eta eskuinez. Unas Vidalek. Atzera berrirore, ez du erreboterik nahi. Txomin dabil... Konfiantzaz ikusten dugu, Txomin. Baina konfiantza, baina sekulu ez da ikusi, Zarra ikusi partidu, baina gorko modoko hain kompletu. Berbaitxemo faioko da, baina oin arte ez da faiau, pelota bat ez da faiau. Bat bera ere. Ez da faiau. Eta hor errapatu duen hori, errebote zulotik ez da erraza eramaten, eta ederra, horixe. Txomin berezi hartua, berritxuarra burutzen ari den partida. Arrizabalaga, atzera! Ederra, botea itxaron gabe ere. Aire sarturiko pilota, errebezez Arrizabalaga. Gora joatear eta gora joan zaio. Bai. Eta kontu, 20. tantoa. Gorriek burutu dute horixe, oso atzean geratzen ari dira. Unas Vidal eta Xabi Arrizabalaga. Aitor Mansisidor. Sakea. Unas Vidalek harrapatu duena.
Eskuinez, Txomin berezi hartua. Eskuinez errebezez nolako erakustaldia Txomin berezi hartua. Burutzen ari dena eta ezinean aurrean Unas Vidal eta Arrizabalaga ere oso neurri hartu diote eragerian eta bueno, 21-6. Bueno, erreakzioa orain behar dute urdinek eta tarto sorta behar dute. Oso komplikatu, oso maldangora hasieratik jarri zaie partida. Bueno, hasieratik ikusten pizkate gorrixek gehitxua zile, baina ikusi dana da oso partidu serio jogatzen dauzela eta batez be Txomin momentu horretan eta impecable, ezta? Pelota asko sartzen da gatxak, pelota ez erretza, pelotak edozein pelotari palo utzitxeko modukoa, baina lehenengoko partidu zuan. Baina sartu dauen pelotak inkreibiliak eta gero oso gogor joten da, ikusten dena bestiek horren ganien zer ezin dugu ezta? Eta Felix orain, bikote urdineko jokalari izango bazina, zertara jokatuko zenduke? Sartzera edo arriskatzera? Zeren, ez da... un momento honetan, igual, izeta bezta, partidua otabostea da, lau tanto falta dira, eta ondio bestie, bat alau eta bestia ama sortzi. Jarraitxu jokatzen da, ze pasatzen da, arriesgetako, gero, kualia dibizuz, zozer... kostau bat, ero eskumekien ormabiko serio bat, oso zer bestik ez duken azta, eta ikusten dena una xepe da ez gau guten alegintzen da oso zer ditxe, baina ez da gauzak ez dut urteten inorri be. Gaur egun txarrak bideu urdinek eta, urdinek egun txarra, gorriek oso egun ona, apenas utxegiterik izan baitute, sakea berreskuratu dute orain, Txomin berezi hartuak izan dako lehenengo utxegite horren ondoren, Unas Vidalek ere bere beste utxegite bat egin du, hortxe aurrean harrapatzen saiatu den pilota hortan. Eta Aitor Manzizi horren pasa izan da, beste sake bat izango du. Mutrikuko sexta puntalariak, San Gregorion gailentzen ikusi genuen, Mikel Manzizidor bere anaiarekin batera, nolako erakustaldia eman zutena, egun hartan ere. Bai, kristona. Eta gaurkoan egun hartan gertatu bezalaxe garaipena oso gertu. Aitor Manzizidorrek atzean Txomin berezi hartua daukala. Sakea esker hormatik atera dena. Arrizabalaren erantzuna Aitor Manzizidorrentzat 8. kuadrotik erantzuna. Arrizabalagaren eskuinka da Aitor Manzizidorrek harrapatu. Hortxe, dejada ederra. Teinua polita eta Unas Vidal. Ez uste harrapatu du, hori zen jokaldiaren helburua eta borobila atera zaio. Bai, hartu daue pelota ona, zera Unas Zabalea jonbidau, derri hor jonbidau zeintza Zabala eta gero berak barru bota dau, oso ondo. 27 markagainuan jotearen luxuak, ez da, hartu daitezkeen arriskuak eta talen ere bat zen dion, ez da? Konfidantzarekin dagoen pilotariaren zeinua, ez da? Bai, exactamente, hori da. Konfidantza dugu zunean gauzak urteten dago eta espada dugu zuzta urteten. Hori da, azkenien hasieratik txarto hasi dira eta gero vuelta matia kosta. Txapa! Ez ederantzun txarraka suertean. Hortxe 8. kuadrotik bere lurretik egin duen erantzuna eta oso gutxigatik bada ere, ez da mugimendu txarra izan, baina bera joan zaio. Justuen nahi hau da, peloti rebotetik ez da asko urten da, etzun linda eruten da peloti, baina, justuen matxapa jo dago. Alegin du da, eta, hoxi da, balixoko ez da pelota etxi, galdute, ez da, jarraitxuin daut, neko legin du da, horreko orma botaten. Pilota hori kontrara asko atera da. Bai. Manzizidorrek espero baino gehiago, eta Unas Vidalentzat hortxe ederra eginikoa, harrapatu Aitor Manzizidorrek. Ez da errebate txarra izan, eta tanto egin du. Ematen zuen Unas Vidalek, hortik, Zabaletik, aukera polita zeugala. Errebatea ere ez da txarra izan, berez? Baina, niko beran atorreako pelotit sartu indau. Hori azken behin izatenak norberak atzen dauen konfiantza, ez da?
Da hasieratik konfiantza kristona dauke eta hor ez da. Ba, azken sakeak asuntan, Aitor Manzizidorrek egingo duena. Eta Urdinek oso komplikatu daukate eta kanpora Txomin berezi hartu da gehiniko pilotak da, bigarren utxe egitea. Bigarren utxe partidu 25 tantuen, hori firmaloike, Bai. Firmaloike. Ez du inolaz ere egin duen partia itxusitzen, egin duen bigarren utxe egite horrek. Utxe egiteak zenbatzen direnean, seinale ona izaten da. Da ez sartu bakarrik, gero pelota ongo moduan, Bai. Nolako pilotakadak sartu dituen, eta hor ere ez dute elkarri ulertu. Ez, hori izen aurrera izan, nik usten dut pauso bat aurrera homi bala peloti sartzeko aide, nik uste dut gelditxu indala, eta gatuako jaikisi aurri eiako eta galdin dau. Hori txominen amari behar nahi zen da, lo que pasa que onda pizka lento, pauso bat emobiban aurrera eta aire sartu pelotia, baina onda geldik eta konturetu danako peloti jaikizin da behien da, ez da izen erratza sartzie. Bueno, Urdinak gutxienik 10. kartoi hortara iritsi dira. Ba, zerbaitik ere ez dut uste Urdinek 10 tanto baino gutxiagotik galtzea merezi dutenik. Eta oraindik ere Pilota ona bai, Manzizidor eta Adiz, eren 25 tantoa, dagoen abantaila, dagoen zuloa aipatzen ari gara, baina azken tanto hori ere egin bar izaten da. Bai, bueno. Josuz. Hor txagunaz bidal, esker paretari itxatxirik. Eta nolako pilotaka da jarri duena, oso komplikatua. Bueno, esker paretetik esker paretara, paraleloan eginiko pilotaka da, ona baita ere. Azkenengo bi tanto, betxo zerako tanto egin dagoen, entzan pelotan, hori jarritxu gara hasieratik, beste partidua ikusiko endun. Baina pasatzen dana, azkenengo tanto kosta itzen da, eta hone eurepe, ikusten nik galdute daukela, eta gauzak ondo urteten hasiakoz. Baina pizkate berandutxu, baina hori izen bazan partido hasieran ordin gurun, pizkate animetako, bai den, baina hone momentoz, ez da... Hori zenbaitetan gertatzen da, ez? Markagailuan atzetik doanak, besteak partida irabazita dukanean, presioak entzen dute, jokatzen azte gira, eta orain sueltu ikusten ditugu, ez? Hori da. Ikusten da partidu galdutea daukela, eta beste modo batea jogatzen da, lasaiagoa, eta pelota sartzen da, pizkate kastigetan da, beste zer bat, ez da? Bueno, egia esan, orantxe Urdinek miraria beharko lukete partida irabazteko, baina Adiz, eren... Badakiguz ez da punta kirol bizia dela eta mirariak ere gertatzen dira zenbaitetan. Beraz ez ditzagun Urdinek, hitz egiteak badakizu zarkartzen duen. Bai, hori da. Garaipen agorri, Aitor Manzizidor eta Txomin berezi hartuak mendean hartu dituzte. Unas Vidal eta Xabi Arrizabalaga, partida polita ikusi dugu. Akaso lastima oso hasieran desorekatu egin dela eta hori izan da azken finean. Urdinek izan duten lastrea, Urdinek izan duten nik uste kondizionamendu nabarmenena eta bien bitartean hortxe janik ikusten ditugu bere posizionamendu hartzen, Aitor Manzizidor eta Txomin berezi hartua. Alai, beste erabatetara esen posible izan dut partida ederra egin dute, partida oso kompletoa. Eta jadanik hortxe daukagu baita ere Juan Luis Ibarretxe zurea daitza, zeintzuk diren irabazleen sentsazioak. Gaude txapeldunekin, zoridonak bai. Partida espero zenuten baino apur bat errazagoa izan da? Bai, bazaigun pixka kompliko izango zela aurrela xanetik, baina atzela xanetik atako behar zagun tantutxeko da nahiko errazun zagu, pentsatzen nahi askuz errazo. Bai, ondinok gaztetxua bedia, da igerten da pixka da peloteuen da baina ni pentsa dut. Eske finala kostau, Finilan ere garailatera zineten, gustura aritu zarete hori frontoi honetan, ezkurdi frontoian. Bai, nahiko gustua, pentsatzen asko zioeto jolaztu frontoi honetan, da Finilan oso neu ginen, atzela honata gauzaten, da hoxe, zuerti hona. Ni bardin gustora, behorraz, ezkurdin beti gustau izan bat jokatzie, oso posa. Gustora sentitu zarete kantxa barruan lehen momentutik ez egin duzuen markagailuan eta hori ere apur bat konfiatza ziratik ondo ikusi bixok jolazten da oso ondo, partida ondo gundat.
Nerviak sentitu duzu? Fiskat, azia igual 5 minutu lehenko, baina ez errez, otxuta, finala batzu golastuta, otxuta, Hemen uda ate joka dago, torneo gehiago etorriko dira, ilusio handi zaudete? Ilusioa ondo, sistera proiektu berrizia hau ondo atea da, eta martxo nahi Baina hori jakian gana huma inen bai. Hor ere giro polita sortu da, Berritxun ere oso giro polita egon zen, eta hori eskertzekoa da beti. Beti giro espezial bat sortzen da, jentipe animau da beste egoera bat bukatzeko politxea. Esan dako, eskerrik asko eta titulu asko zatu. Eskerrik asko zuen. Hori izan da dena. Hortxe beraz, eskerrik asko Juan Luis Barretxe, Aitor Mansisidor eta Txomin berezi hartua. Soriontsu, alai, beste erabatetara ez da posible eta ez soilik garaipenagatik izan denen nolako erakustaldia eman dutena, bai atzeko ziurtasun horrengatik, bai eta Aitor Mansisidorrek egindako tantuengatik baino, apenas egin ez dituen horiengatik eta garaipen argia eta partida polita baita ere eskaini digutena, ezta? Bai, betxete gorrixek maila hona gonda urdinek ez, baina, betxete eskindu dauna gorrixek, araz gatuko ezta, gauza honak ikusi ditzunek gatuko da, eta bestia, ez duzta. Da, urrenguna beste maila bat emoten dagoen urdinebe, txapelketa luzi da, eta bizkate mejoreta juten dine egunetik eguna, eta zepazen den. Eta bien bitartean hortxe ikuste ditugu janik. Kantxa barnean, gaurko estelarreko pilotariak, gaurkoan ere ikuskizun polita ikusiko dugu, astear dagoen partida honetan, nagusiak janik izango baititugu bertan, atxeen aldi hartuko dugu guk ere beroketa gauzatzen den bitartean, bertan mantendu zaitezte, gaurko izarrak iritsiko baitira eta Euskal Asteko ordezkariak bertan izango baitira, zestapuntalari gorenak, nolako ikuskizuna eskainiko digutena eta bertan mantendu zaitezte esan bezala.
Final ontako bertan ditugu, genioen bezalaxe gaurko Euskal Asteko jokalaria, gaurko sexta puntalariak nobedeekin gainera datorkigu gaurko partida hontan, 30 jokatuko den partida, ikuskizuna genioen bezalaxe bermatua, izan ere aurre aldean bertan izango da, bere sexta, bere tresna, pilotarako irabiltzen duen tresna altxatzen Antxon Alberdi, nolako pilotaria, atzean bere ondoan izango duena, txomin berezi hartua eta hauxe da nobeda nabarmenena, izan ere Edu Suso karasoak izan ditu, ez da gaurkoan bertan izango, eta urdinez jantzita Kosme Agirre, eta Julen del Rio egongo dira, bueno, zenbaitetan ere Felix, alakoak gertatzen dira, eta, bueno, horrek ere ematen dio, ez, bere kontua, baina, bueno, nobedaekin egoteak ere, bueno, ez du inolaz ere gaurko partida desitxuratzen. Ez, bueno, laure duke maila ona, txomin aurrako partidu erakutsi daut, bueno, ea berotu ongo da. Bai, berotuta ongo da, hori esan partizuna, ez? Aurreko partidu maila mote ma dau, nik uste du partidu ikusgarriz ikusi gaule. Lehen ez dezagun, pelota bi galdutxu gota bostea, eta honik ikusiko gota marrea, baina zelan jogatzen dauen. Bueno, nik uste dut gainabe bisedi bertxeko eskolakuk Antxon da Txomin, alkarraz zarri jogatu daue berretxun markinen olakotan da, bueno, ia zera. Bueno, Antxon Alberdi ederki ezagutzen dugu, izan ere San Gregorioko txapelketan ere garaile ikusi genuen, orduan ere nolako erakustaldia eman zuena, kasu honetan ere profesionalere aritutakoa, bai Orlando, bai Tolukan ere, eta bueno, bere maila ederki ezagutzen dugu, hortxe aurreko kuadroetan daukan ziurtasuna eta daukan errematerako grina baita ere. Txomin berezi hartua ikusi dugu nolako erakustaldia, nolako eguna daukan, eta bueno, egunean ere konfidantzarekin partida sartzera ere badauka berea, eta urdinarekin jokaturiko pilotariei dagokionean, Kosme Agirre daukagu bertan, Zumaiarra, Gipuzkoarra bera, Gipuzkoako txapeldun bi aldiz, nik izan dena, Euskal Herriko txapeldun baita ere, 2014an, eta Europako txapelketan ere ibilitakoa, Europako txapelketan ere hainbat garaipen lortu dituena, eta Julen del Rio izango du atzean, Gasteiztik etorritakoa, Arabarra, Grafnin, bigarren, bai 2013an, bai 2014an ere, Liga Baskako txapeldun, eta 22 urtetik berako mundialean ere, garaile, izandakoa Acapulco dere jokatu du Julen del Rio, beraz, historiala badaukate, gaurko pilotariek, eta jadanik hortxe, grinatxu hasi dira, nolako korrikaldia egitera behartua, Antxon Alberdik jadanik, bueno, sormena eta garra badauka jadanik, lehenengo tantotik ikusi dugu. Bai, bueno, asieri da, ez da, Kosmek berak zaki ondo, normalin ondo azaten du, Kriston Pelosi emoten du, eskuma oso zendua duke, ondo atabiko dauz, zerak Alberdik zakiei estartzen da asko, eta espadau ondo ataten, tanto mordu bat ingo dago. Así que Antxonek atatez potazu bide modu zakia, ez da guzu partidu aurra jote. Orduan, bueno, asieri da, pelota ondio berotzeko da, eta ikusiko zera moldatzen da, baina normalien Kosmek zaki ondo atatzen du, ikusiko.
Baina alere, partidan ikutzen den lehenengo pilotan dejada bat egiteak ere badauka berea, Bidurre sartzeko beste aurrelarizai, badakizu, atatez postezu ondo, zer duguzun, da, bentzete, pitzezu pizkate nervioso, eta igual pasaoko motxa ataten, da, pizkate, sakia nervioso bat, baina, ez dut uste, nik uste dut honek saki ondo ataten daula normaline velozia ekin, Atxomin berezi hartuak apenas egin du utxik aurreko partidan eta izan duen lehenengo pilotakadan, utxa. Akaso ere, abiadura ere ez da berdina. Hortxe Antxon, ez dakindik konfiantzak ilegirekin hasierten. Lehenengo ondo atera zaio, baina bigarren oso bera jo zaio. Ni uste dut horre arrisku hartu dagoela, ez da izen hori pelotioi neiko indau sartziaz, da gero neizen daue rematau, baina peloti horta sartzen da nien normalin ez da goten zesto barruen gatuta eta ez da erretza ondo gotatie. Ez da arrisku hartu dago. Bi utxegite jarraian lehenengo Txobin berezi hartuak egin duena ondoren Antxon Alberdik egindako hori. Eta kontu, estreineko zaurretik urdinak markagailuan, bat eta bi. Eta orain, utxegitea kasuantan Julen Del Riok egin duen hori. Ezin, pilota... Jaikizien daue neko ondixe, no pentsetan jaiki ondixen goanik eta bizkate sorpresan hasta atrapado Del Rio, pentsatu eskun daukela eta azkenengo momentun jaiki ondixen daut, justo punta jo dau. Urreko partidak ez tiro orekatuak izan eta badukago baita ere partida orekatu lehiatu bat ikusteko gogoa, momentuz binakakoa dago markagailuan, ederra, Antxonek, jauziz. Arrabatu den pilota hori eta ezin Julen Del Riok batu. Bi utxegite, jarraian antzeko xamarrak egia esan, ez? Akaso oso aurrean etxean ditu pilotak, ez? Nik ez da bizkat, zauten beti final baten nervioso oten dira, fronto desberdina, beti hotxute beste fronto batzuta jogatzen dugu, da gero torreza honako fronto bat eta beti efekto diferentiak, bakotxea beran frontoi efekto beran gutxitzu, dimentzioiek, eta bizkat, Geizki hasi da. Baina, partidu bota marrea baduke esan rectifikaute ikusiko, ez da? Derriok oso pelotari zendua da, eskumiaz oso gor joten da. Bizkate, errebesa duke motza, baina, hasieri da. Ikusiko nik uste dute, hori maila hobi deukela eta nik uste dute erakutsiko dagoela. Pasa bien bitartean eta Felixe komentatzen zigun bezalaxe, Julen Del Rio azken 3 tantoetan protagonista. 3 tantoak gorri erori dira. Partidan momentuz egin den zulorik nabarmenena, 4 eta 2 hause. Antxon eta berezi hartuaren aldekoa. Zake luzea berriro ere, ez da pasa izan alere, balekoa. Eskuinez, ederki, Julen Del Rio. Txapagainan. Hortxe, arazorik gabe momentuz. Kosme Agirrerentzat eta Antxon Alberdiren pilotaka da luzea, ederra. Orain, Kosmek eginik hori, txokoan utzirikoa. Arazorik gabe Julen Del Riorentzat, oso aurrean dago alere. Hortxe, akaso horren aurrera joatearen ondorioak, gero atzera kurrik egin behar izaten dela, eta kasu enten, bederatzigarren kuadrotik, abiaduraz doan pilota itxaroteak ere, suposatzen duen arriskua, ez? Claro, errebesakin hartu ni Del Riok ez dau atzeratu, ez dau hormana bota, Txominek hartu 12 kuadrun, da bizkate onda, lekutik kanpo onda Del Rio, da peloti aurreko partien botatza, eta ez dau aukera ikusi sartzeko. Horra aurrea juten danien askotan pasatzen dana, atzelare izi juten danien. Eta ez pozu hormana gotaten o bentzete beste atzelare ganetik pasetan, hueko handiz iztezu, han aurrien da zauze horrelare eta atzelare izi bertan aurrien, da gero kriston hueko batzien. Da gero ja diazaz jokozkan posaz, da orduan erretza da tanto itxia. Hortxe beraz, Felix Espillaren irakurketak, nolako esperientzia eta nolako tantoa beste behin. Antxon Alberdik eginiko hori. Antxonek bera maila dukea eta iarriotza, besti zegota bidauen, iarriotza eta direkto junde bertara. Lehenengo kuadroetan ederki moldatzen den pilotaria da eta
Eta bueno, zuloak ikusten abila. 6-2. Antxon eta berezi hartua momentuz, bere legea inposatzen. Urdinak momentuz, kantxan esartzeko, kantxan posizionamendu arazoak dituzte. Eta hortxe hori izaten ari da. Partiako giltzarri nabarmenena, oso bizi atera da pilota hori, ederra Txomin, ederra ez. Txomin berezi hartuak, gehiegi, altuera gehiegi hartu pilotak, hasiera batean ematen zuen, eramateko moduko posizioa bazela. Bai, emoten niko ondo urtetza, baina gora bota dugu azken Txominek. Baina ikusten dena, derriok eskumikin mina hondi zeileikela, pizkata pelotia berotzen bada, kontuz. Horrek eskumikin oso nervio gogorra, da muti zaindu da eta eskumiaz mina ineke. Hortxe bera, sake egingo du, Kosme Agirre. Hortxe, Antxon Alberdiren dudak, sartzeko, ez da sartu, eta Txomin berezi hartu eri utzi dio. Ezker hormara, pegatuta, errebote zulotik, ederra, Txomin berezi hartua. Bertan daga, Kosme, atzera, errebotera joango da. Antxonentzat, ederra. Beldurri gabe, Antxon zabaleratu egingo zaio, barruan zegoen pilota hori eta arazorik gabe, kasu honetan Kosme Agirrerentzat. Del Riorentzat, barkatu. Ertan da, Txomin, ederki, konfidantzaz. Aurretiko partidan bezalako zeinuak erakusten ari da, eta egia esan, eskuberoarekin jokatzen ari da. Eta utxegitea kasuntan Kosme Agirrerena. Txomin Agirreren sentsazioak aurretiko partida eta orain gontan oso antzekoak, Bai, momentos, bai, horta jarraitzu dizela, partidu hon bat ikusteko, ez da, bueno, ondi, hasierako tantua dira, eta, Hortxe, beldurri gabe, Kosme Agirre, ederra, nola jarri duen, hanka, esker hormaren aurka. Antxon Alberdik pilotori eramateko, berezi hartuak errebezez. Erki, hortzen da, Julen del Rio. Berrirore atzera. Atzetiko batalla hortan, nor aterako ote da garaile. Julen del Rio, berrirore atzera. Berezi hartuak, esker hormatik, berrirore atzera. Bertan Kosme sartuko da. Kosme. Pikaturik. Zabalera. Harrapatu egin du, hortxe abantaia geratuko zaio, eta Antxonek berrirore. Harrapatu, tanto polita ikusten ari garen hau. Bote prontoan, harrapaturikoa. Adi, ez baita hori errebotetik etorriko pilota erreza, berrirore bote lasterrean. Julen del Riok. Atzera errebotetik etorriko zaio, nolako tanto ikusten ari garena. Antxon Alberdik eraman. Kosme Agirre, lastima, txapako soinu bereizgarri hori. Bai, pena, tanto darra jogatu daue, eta mesiban, tanto hori amaitzi ez, botada oso ondo, baina, bueno, sorte txarraz, txapijo dagoela, baina, bueno, tanto ja beste itxuro bat hasi hartzen ez da partidu, ja berotute da hori, ja tanto politxe ikusten gaz, pelota sartzen, bueno, peloti berotute ja pizka berotu da, eta nik usten dut, ja hondik aurra, ia gauza beralekun jartzen din, gotxea berak joku erakusten dauen. Hala da bai, merezi zuen tantorrek. Bukaera ikusgarri hori, eta lastima, txapako soinu hori entzun dugun. Eta tantoa berrirore, gorri, erori da. 8 eta 3 markagailuan, Antxon sakean. Da hori, Kosmek ondo botatzen dagoela, Ormabiku veloziadekin oso eskuma dauke, berezi duke, Errebotetik datorkio, Antxon Alberdiri. Harrapatu, jauzia ederra. Oso aurrera etorri da eta berriore atzera. Egin beharko du, ikutu du bai. Ikutu du bi jokalarien artera. Ikusten dena Antxon oso ondo dabiela, hasieratik ondo dabil. Bueno, hasi tantu, bizkortxu bota dauna, baina, bueno, arrisku hartu dauna, baina usten dute ostontzien partidu oso ona itzen dabil Antxon. Bai, aurretiko partidan gerratu bezalaxe, bai, Antxon, eta baita Txomin ere, oso bizi ikuste ditugu, apenas utxegiterik egin gabe, eta horren zeinu, markagailuan dagoen 9-3.
Hortxe da, Antxonen sakea berriro ere, ezker hormatik atera da. Julen del Rio. Atzera berriro ere, Txomin berezi hartua. Botea itxaron gabe, kasu honetan ere. Julenek atzera, ez du erreboterik nahi, eskuinez. Hortxe, bilokalariak. Pilotaren bila joan dira, azkenik Julenek hartu du eta Txominek errebezez. Atzera, kasu honetan aurrelaria sartuko da Kosmeren. Eskuinta da, eskuinez baita ere. Txomin berezi hartuak. Kosme Agirre errematea eta berriro ere sorte txarra izan du. Bi erremate erreskadan Txaparen aurka joan baitzaizkio. Bai. Sorte txarra baina ez dakit. Erremate hori ere gehiegi arriskatzea zen, zeren Antxonek egia esan intentzioak irakurri dizkio eta zain zeukan. Bai. Baina velozia ondizio montza, Kosme, bertan ez pasaz pelotian zain, velozia ondizio montza, ez dutzu moten astirik ailegetako pelotia, Zer oso abiadura gogorra montza zerak, Kosme. Bueno, sorte txarra berri ere Kosmerentzat eginiko erremate hortan. Atzera aurrean geratu zaio, baina arazorik ez edo nola Julenentzat. Berriro errebotetik bueltatuko zaio Antxoni. Arrapatu, Julen izango da, 9. kuadrotik. Berezi hartuak. Hortxe da Kosmeren pilotaka da eta ez zaio nahi bezalatera. Antxon Alberdiri bazenioen, eskurdi jaialai. Pilotalekonek ere, pilotakara traidore horiek ere izaten dituela, ez da? Bai. Eta utxunea, bertan izango da. Lehenengo deskansoa. Bai, urtrago bat hartzera urten dago pixkate, ja. Bueno, eta nik uste urtragonek urdinei mesede ingo diela, gorriei baino, izan ere. Ze bentaja larrai hartu orduko, pixkate estrategiki pixkate aldatzeko, tragotxo bet hartu, pixkate berroa Jakina bai. Ze pelotata, zena jokatu, zerrein, pareja bizik, Txomine da Antxome hor da bizi berbetan, da, ze moduten, partidu, momentoz gozak ondo dize, baina, Amarre da... Jarretxu piko da hortazik, eta, ja. Bueno, amarre eta laukoa, eta kasuntan nik esango duke, detaile txikiek ere izan dutela bere pixua, ez da? Bai. Bi erremate horiek izan ikusi dugu, Kosmek egin dituenak. Barruan egon izan balira, sentimetro kontua izan delako. Hori da. Oso partida bestelako litzateke zegoen asko. Bai, zuek kalkulau, betikoa, ez da. Jungo ziren sortzitxe zei, da ondo izan mar dalau. Da orduan beste itxura, beste modu batean ikusiko partidu. Naizen du txegite oso nabarmenak ere ez ditugu ikusi, atzean, Julenek egin dituen hiru horiek akaso esan dituzke ez, baina utxegite nabarmen gabeko partida ikusten ari garena. Baina kontua, 10 eta laukoak, dedailek eraboko etelako bere pixua, edonola, orain kontan, Kosme izango da, zake egingo duena, Antxonentzako geratu zaio, eta ezin Kosmek harrapatu, bazenioen. Horrelakoak izatzen dituela, zake eta Antxonen aurrean asmatu beharra dagoela, eta asmatu ezean, ondorioak hausek, ez da? Bai, hori da. Asmatu zemozu zake eta Antxonek normalizto parkatzen. Ekibokolik ematen baina 10 sortzi tanto. Arrapatzea erregonda, ez du urruti izan egia esan. Pasake, karo, ez da bardine, pelota, ibilitzeko pelota usauta dagoena, zakia eta, ero barrizaz eta. Barrizaz, motela hua, jaikixe bestozu hain ondo itxen zakia atatzeko, eta orduan... Erantzuna, nolakoa erantzuna, Kosmek egin duen horixe. Bai, Kosmek da pelotari bat kualidade oso ona daukesena, eta, ondio gazti da, eta nik usten dut, badukela horre maila erakusteko pelotari badala, bastante kompletu da, eta gaina, karakter kaintxan ondo moldatzen da, Eta horrelako erreakzioak ere garrantzitsuak, ez da? Zuk niri zake harrapatu didazu, baina nik ere zuria izatu dizut, ez da? Hori da, exactamente, hori da. Hortxe, Kosme Agirren erreakzioa, 11:05 markagailuan, gorriak momentu, sinposatzen. Bertan da Kosme Agirre. Hortxe, Antxon Alberdik. Harrapatu, atzera bota, errebotetik etorriko da. Ez da asko atera, baina ederra.
Julen del Rioren erreakzio, atzere dondola. Hortxe, txulestu Urruti izan, baina harrapatu egin dute. Ertan da. Antxonek berriro ere atzera. Antxon momentuz, tantontan agintari. Ea ba, berriro ere atzera. Julen del Rio harrapatu, 10. kuadrotik. Pilotaka da, Txomin berezi hartua, jokoan sartu da, estreineko estantoan. Berriro ere atzera, Julen del Rio. Bueno ba, arazo egin baina tanto eripultxo hartu diote Urdinek. Bertan da, Julen del Rio. Atzera berriro ere. Eta utxegitea, ez ditu horrakoak asko egin Txomin berezi hartuak partida zehar. Betxu, tanto bindu betzete Urdine badoiz, tanto politxe izan da, Antxonek dominiote eukideu bi hiru aldiz, baina nik usten dut ekibuka bindala Derriok rebotia daun azkenengo rebotie, aurra junbi ban nahi hartu, hane kuadro baten da, hane bukatu ezera. Hortxe, harrapatu du, ez du harrapatu, korrika da bizian. Ez da koordinatzea erraza izaten baita ere, korrika egitea eta eskua ondo armatzea. Baina bizetan nahiego binda, Bai, egatu, bai. Urregun gogune zerak, Antxonek, kontuz. Honei ondo botatez potzat aiego iguazte eta kontuz ebilibikot. Egezan nik uste sakea egiteaz batera jandik korrikasi dela eta intentzioak irakurri dizkiola Antxoni, baina... Bai. Bueno, berriro ere, ez da llegatu eta Antxonen errematea balekoa. 12-6. Segitantuko aldea, gorriek ez dute, Urdinen erreakziori gertatzerik nahi. Antxonen zakea, bertan da Julen del Rio. Gasteiztara. Berezi hartuaren pilotaka da. Del Rioren eskuinka da. Eta utxegite oso nabarmena, agerikoa. Antxonek horlakorik. Ez du egin hoi egia esan. Bai, eskun eukideu, baina, bueno. Nik uste kasi... Olako gertau itxen dite, sortau itxen dite, Ageriko esentan nik uste dut ia nora bota pentsatzen egon dela jasotzean keskaturik baino. Peloti niku franko izen da, baina hori da, beti izaten duen ez da, erretzenak utze itxezu, sartzen baino otesari botate peloti ez da. Jakina. Hala da bai. Kosma Agirreren pasa nabarmena izan da hori bien bitartean. Bueno, pase eginagatik, bigarren sakea ona, Antxon Alberdik ezin izan baitu sartu. Julen del Riok. Atzera. Goiko txapa espaitu urrut izan, pilotokadorrek. Atzean geratu zaio, Julen del Riok ez dakinik oso aurrean, espait estion itxaron pilota horri eta gero errebotetik etorri zaionean oso beharturik erantzun dio. Atzelariak ere zuk badakizu zerbait horren inguruan, non itxaron hori izaten da zenbaitetan ez egin beharreko galdera. Bai. Antxon Alberdi berriro ere, sakean. Hortxe, 12. kuadron eginiko botea, atzera. Julen del Rio. Gora joatear, osta bada ere, balekoa da, pilotaka da. Oso aurrean berriro ere. Horre muti horrek bezune indarrazko duke derriok, Bai, ala da bai. Hortxe, desente atzeragotik, eskuinka da, ederra. Antxon Alberdi, bote prontoan harturiko pilota. Hortxe, 8. kuadrotik, Julen del Rio atzelaria. Antxon Alberdi, ederra. Eramandako pilotori, geroz eta aurrera, eta ederra, nolako errematea, 7. kuadrotik, Kosme Agirrek egin duena, eta nik esango duke, partidak momentu zutzi duen tantorik politena. Bai, Derriok egin dauen tantua, baki, olako tantu egitzen, esatut, eskumi duke oso berezi jartzut, así que, bueno, horre hartzen motxu pelota batzuk mina hundizelik, horre ormabiku, barrure bota,
Orduan kontuz ekibiko dago, peloti berotzen bada pizkat, nik uste dut minan duziko dola. Geroz eta urrerago jokatzen, Julen del Riok 3 pelotak erreska da, 11. kuadrotik, 9. garranetik, 8. garranetik, gero 7. garranetik eta azkenean errematea. Da ondo bota be, ez, bakarrik veloziaekin, perfecto bota da, perfecto, hobetu asilik bota. Bueno, Kosme Agirreren 2. sakea. Atzera, Txomin Bereziartuak, errebesez. Erra pilotaka da, Julen del Rio, geroz eta konfidantza gehiagorekin ikusten dugu esan Gasteiztarra. Kosme Agirre baita ere. Hortxe, atzera, Txomin Bereziartuak, esker paretetik. Pilota zabalduz, eskuinez, Julen del Rio. Bereziartuak, ez du txegiterik nahi. Atzera aterako da, errebote zulo ingurutik. Julen del Rio, kaltuera asko, emanaz. Antxon Alberdik, Zabaletik, errebotetik. Hortxe, atere egin zaio, lastima, asko aurreratu nahi izan du. Berriro ere, oso aurrean jokatzen duen atzelaria da. Julen del Rio, ez du gehiagi behar aurrera etortzeko esan, Julenek. Bueno, aurre ondo junda, azkanean peloti jauziako aurreko partien, bote pronto sartu bihelzen dago. Baina, bueno, han sartzen baban, eukeriuk ideu mina hondi xeitxiko eta rebote, gero dabil antxotak pelota asko eskatzen zerai Txomini, eta nik uste dut, Txominek horatzen, eta bizkate reboti gitsi urtengo dagoena, azker orman urran dagoena, pelota asko gehiak kentzen motza. Eskatzen dabil, nik uste dut horre pelotok Txominenak esen bidegoela. Hau reboti behi jot nagonien, urtetzen nagonien, baina han beste pare bat biher peloti niko motx gatuako eta antxonit beti bihagan ino guena eruten, onda esera eta gero horre bestik eduke aukera geixea tanto itxeko, así que nik uste dut Txomini lain bitzala bizkate jokatzen berai beta, oso ondo dabil da bera joko indizela. Hortxe, Felix Espillaren analizia nola irakurtzen duen jokoa gure espezialistak. Eta bien bitartean beste etenaldi bat, urtragoak espai dira sobera izaten, partida gogorra izaten ari da. Eta bertan ditugu berriro ere, pilotalekuan. Bertan Eskurdi jaraialai pilotaleku hontan bilduden katedaren, bilduden pilotazaleen txaloak. Beste erabatetara ez da posible, esfortzu ederra ari baitera egiten. Bai gorriak, bai urdinak ere. Eta momentuz, gidoia gorrien pultsora, gorrien erritmora idazten ari da. Hortxe da, Antxon Alberdiren sakea. Kosme Agirrek, ez du sartu nahi, Julen del Riori utzi dio. Atzera, Txominentzako, ez da pilota erraza utzi nahi izan du eta Antxon Alberdik. Atera egin du, 8. kuadrotik, ederra, txapa gaina utzi duen. Pilota hori erasoan nola moldatzen den Julen del Rio? Bai. Ez da kaso atzelari klasikoa zentzortan, baina... Horra horri hartzen dagoenin, baki gauza gondo itzen, bueno, atzetipo bai, bakarrik uniko pizkate, ez fallo, baina zera daukena da, errebezakin pizkat, dificulta neko ikutzen dagoela. Bai, ziurtasun apur bat, akaso falta zaio. Eta gero ez da peloti hain arretzataten, ez dutza, igual, eskerre eskukin laguntzen amaitxu arte, nahi kambio eskumina zera dauken brillu zatzen guk motza melozia eta abiadura hau dizieba. Erra, bagenioen lehen ere, lehen bi osta ez ditu errapatu, orengoan bai, orengoan errapatu du Kosmek. Bueno, lehen gupa errapa bin dago, sartu ez da behin. Oingoan sartu dago, eta hori haitzi zartutena. Ja, aurrengo rematia, kontuz ekibiko dago, zera gaintxonek oso ondo bota biko dago, oingo remati ez ezpetza baina ondo bota dagoenik, zer erdire oso markaute, eta hori arrezku gitzen dago, ondo botaten askotan bai sebazten azta. Hain ondo botatak guteza perfecto botata eta azkenien txapa, ero kanpora, ero bera, ero arrisku bitzen da. Hala da bai, dena neurtu berra dago, kirol hontan. Bai indarra, bai abiadura. Eta jakina sartzeak ere badauka berea, sartu ezean. Aurkarien aurkako tanto, edo aurkarien aldeko tantoa baita. Bien bitartean, hortxe, atzelarien arteko borroka. Julenek berriro ere.
Atzera joango zaio eta Antxon Alberdiri oso agerian geratzen zitzaion pilota zen. Akaso Txomin berezi hartuak ere sartzeko aukera zuen, baina aukero be ikusi du errebotetik. Bai, Buelta zedin eta zabaletik eraman beharreko pilota hori Antxonentzat. Bueno, pelotista urten, pera pentsa da baina gitxia urten da pelota hori, eta ja junda justuen. Da, bueno, baina Txominek esku neuki dugu, nik usten dut Txominek sartzeko pelotu neuki dugu. Zatzuten hau, atzeko hormi hemen durengon askotan ez da hain ondo urteten rebotetik eta kontuzik ibida. Eta konfizatza guztia eskatutza Antxone, baina pelota hori ez da beran pentsa dugu urten. Ageriko azakea, berrirore harrapatu Kosmek eta kanpora atera zaio. Lastima ageriko pilota baita, erosotasunez heldu da pilota hortara, dejadi irakurri egin baitio, baina... Bai, ze aurreko hormabiko botatza eta hiega bindau eta besti jazten, bueno, horre beste ze, hor zabalien hartu ezkeo, normalien amarrati beratzi tanto izaten da, barruen hartu ezkero, eskotan ez da izaten hain erratza tanto amaitzea. Baina erratza jau da, direkto junda berta, da niko ondo botatza Antxonek, baina berta direkto junda da hiega da, eta bueno, gero pena ez da, kanpora botatia, ja behin horako korrikaldi zien, eta pelota hori aiegetie, gero kanpora botatia, baina, bueno. Eta nik esango duke baita ere, tanto psikologiko horietako bat ere badela izan ere, urdinek hainbat tanto egin dituzte erreskadan, eta lehen ere bagen dioena, 15 eta 11koa daukagu, kontuak atera, 14 eta 15koak zein lizako litzateken, ez? Partida esente berdinduagoa. Bueno, lastima, sentimetroak tarteko direla, kanpora joan zaion pilota hori Kosme Agirreri, berrirore, ederra, Julen Agirrek, edo Julen del Rio karrapaturiko pilota. Urdinak lotxagabe dabiltza egia esan, hori ezingo zaio ukatu. Bai. Ederra, hortxe, 6. kuadrotik nolakoa berrirore, nolako bipareta. Atzelaria izateko tanto asko bukatzen ditu. Baina guzu, reboti nonbe, rebotera aurrera junda atzelarixe, eta horre pelotok esamitza sartzeko, esamitza neutzeko Txomini, ze hortik rebote eskure butaten gozu, hori pasen dana. Atzelarixe gaina honek rematatzaile da gaina, derrio, atzelarixe zen guztautxeako eta ondo urte, ondo botatxu zen remate danak, ondo botatxu, 3 remate botatxu eta 3 tanto. Hala da bai, ez da estatistika txarra, inola ere. Da Txomine jokatzen da modua, horre pelotok betzet kendu izela, berai. Claro. Pelota bizi da honien, reboti utatzen da hona, 6 kuadrora, bale. Hori horre pelota, bale, lada izela, baina... Hortxe da, kanpora jotean, ez zaio kanpora atera. Hortxe da, Julen del Rio. Bizi ikusten dugu, berezi hartuak, ederra. Harrapaturiko pilota, hortxe da Julen del Rio. Eskuine, zederki konfidantzaz ikusten dugu. Antxon Alberdi, 3 ordenan eginiko eskuinka da hori ere, errebotetik etorriko da. Antxonek, erasorik gabe, eraman. Eta nola harrapatu duen, 6. kuadrotik, errebese sartuta. Beldurrik gabe dabiltza eta berriro txapara. Lehen bat ajundana onbestera, ez da? Hori da, bai. Ja, bestot, erdi atrapote eukide bola, ze barrura jute izena asko Kosme eta hormabiko botatza, baina, bueno, txapa, lehen Kosme eukide bone aukeri ez da aprobetxau, eta hone Antxon eukide aukeri ez da aprobetxau berak. Ja, resulta hori, vamos, 13, hone partidu azten amendik aurra, lehen betajatxe eukide bone hori ez da hori betajioi, ja, igual, tranquila jokatu biko dabe, rematik ez dizengo hain a lo loco, sino que ya ondo hartzen da honean, da... Jakina baiet, sakea edo partida beste fase batetan sartu da, eta nik uste dut markagailuan gertatzen dena zaparte, bueno, urdinak beste aldarte batekin somatzen ditugu, ez da hortxe ikusgarria, hortxe Kosme Agirrek saiatu duen pilota batze hori, kanpora atera zaio, jauzia ederra bazen ere. Ez da izen erratza sartzeko hori, Igule, aukere nik igual rebotera itxiko neban, Bizkate, atzetzak ahunda, alto, esker horman, bizkate, hainkape deskonpensaute, eta nik igo nebana, huelta amonda, kolokau errebotera, eta rebotia hori, pelota hori. Oso zaila zen batzen pilota horixe, eta bueno, berriro ere, bueno, ikusten dugu urdinak gerturatzen diren bakoitzean, bueno, erreakzioa geratu egiten zaiela, hortxe txokoa dutziriko pilota, nik uste dejada suabeago espero zuela kasu Antxon Alberdik, eta kontrabia pultsu bat harrapatu badu ere, bueno, batzeko moduko pilota bazen,
Bueno, pizkate, eske horre pelotok, ez da barriet, dejada zuzenien juteza, baina Claro. zuk korrik azte zaila, aurrela izan sartzen dagoenien, da zu pasauzu, ja, 7 kuadru. Da, ja, guetaten mozu luze, barrure, ja, igual ez, 6 o 7, ja, peloti atzin gatzea atzut, ja, ez dauzu aukereik atzera etortzeko. Jakina. Aurrera juteko bai, baina atzera etortzeko, Oso ona, Kosme Agirrek eginiko. Kosme Agirrek eginiko pilotak da horixe, bere burua lurrera boteaz nolako zarata baita ere. Zestak lurraren aurke egin duen horixe ere. bai. Batzuk goten di, beste batzuk suabia igual emototze zestu puntiaz goten dago, Jakina, bai. Da beste batzuk albuaz, bota eran. Da honek albuaz jodaute, zaparra, kriston zaparra da, eta do. Ikusgarria bai, Kosmek eginiko pilota batze hori, bere saria izan duena, izan ere gorriak ezin izan diote erantzun eta bueno, kontu. Gora doakio, esker hormako goikaldea jo du pilota horrek eta bueno, airea berriro ere gorrientzat izan ere, nik esango duke, bueno, apurtxo sufritzen ari direla partidako fase hontan. Bai, Eta horrelakoak eskertzen dituzte. Bai, gorritxik eskertuko da hori tantu hori, bueno, ikusten di bestik oso, ja, hone partidun sartuta dauzela, da hasieran ez dion hor, baina hone sartuta dauzela, eta eukiko dagoela, aukeri hone urdine peroazteko moduen, Nik usten dute partidu hondik oitxe dela faserik gorna, hamar zazpitxa magoz dota marrea, eta hone tantu danak importantia dira. Asko, oso ondo. Bai, lau pilotariak partidan sartuta ikusten ditugu. Horixe honena, eta nik uste dut onduradun nagusiena ikuslea bera dela. Bai, bertan bildu diren. Ederra errematea, aestu harrapatu Antxonek. Oso urrutitik eginiko errematea. Arriskua hartzen ari dira urdinak eta bueno, markagailuan arrisku hori ekartzearen saria. Saria ez dute beti izaten arrisku, baina kasu honetan, Antxonek ezin harrapatu. Heldu da. Heldu da, erretzar heldu da, baina azkenean utzi, ez da sartu peloti. Da, hoxia, lehen ekosni pasabakona bi aldiz aiego da, bueno, esateko eta 3 aldiz aiego da, eta ez da aprobetxau utzi dau. Nago Antxoni, aurreakume kantxar dizien eskumiaz, da utzi dau, eta home ostabe utz. Así que, bueno, hone parejo zamar dauz olago zedetan. Bueno, bagenioen urdinak azken tantuetan bere legea inposatzen ari direla eta etekina markagailuan hortxe baitituzte jadanik. Gorriak 17-16 partida ikusgarria ikusten ari garena. Bertan eskurdi jaialai pilotaleko hontan bildu den zalegoak eskertzen duena eta baita ere xistera puntu webgunean, zuzenean streaming bitartez ikusten ari garen partida hontan ere. Pantaiaren bestaldean zaudeten guztiontzat ere onura! Kasu hontan, atere egin zaio. Urdinek egin duten, aspaldiko partez, egin duten lehenengo gutxegite nabarmena. Julen del Riori, atere egin baitzaio pilota hori. Bai, zautan, atzik urmi eurran, goiz amarrien pelota ez da izen erretza sartzeko moduan, da hori da, igual aurreratxua sartze hori pelote hau mazama, igual kuadro bat aurrera, hori pelote igual sarteko, baina atzin urmi eurran dagoenean, beti bizka juteza bidurrekin, eta niko forzaute junda. Bueno, Antxon Alberdiren, sakea estu, Kosme Agirrek sartu nahi izan, Julen del Riok, berriore atzera, Antxonentza, 8. kuadroterditik, Kosmek, batu, 6. kuadrotik, oso atzera, errebotetik bueltatuko da eta kanpora! Zabaleratu egin zaio, errebotea jo du, baina ondoren gutxigatik bada ere, kanpora atera zaio. Bueno, bi huts egiten nabarmen urdinek izan dituztenak, lastima, oso gainera joan baitzaizkie gorriei markagailuan eta bitantu hauek nolako mina egin dieten urdinei, ez da Felix? Bai, eurek horre tanto batera jundi, honi iruztabe eta ikusten dago ezin dagoela harrapa hau, baina... Eta oso bera, oso huts egiten nabarmena berriro ere. Bueno, hausen genuen espero gutxienik, orain gauzak horren ondo egin ondoren, huts egiten nabarmena geltzea. Bai, ja partidu niku zuzen dute auki daue eta honostabe lautantora pantadi. Bueno, 26, errematea ez da ona izan, oso bera joan zaio
Kosme Agirre, jokalari gipuzkorrari, Zumaiako jokalariari, jokalari gaztea, 21 urte, emeretzi urte eskaz, baino ez ditu, eta talantea badauka, kantxa gainean egoteari begira, pasa izan da, pasa izan da, tanto zuzena zela esan behar duen, baina ez, pasa izan da. Pasa izan da. Antxon Alberdiren bigarren saka izango da. Antxon Alberdi zesta puntako eremu hontan jani konsolidaturik badan jokalaria, profesional bezala ere aritutakoa Atlantikoaren bestaldean. Horri garrantzi handia ematen diogu, baina badu ez da edonola erraza Ameriketan jorratzea, zuko dakizu zerbait horren inguruan, eta bueno, Antxonek ere egin ditu bere inkurtsioak. Hortxe Antxon, 8. kuadrotik. Pelota agatxe sartu, eta agatxe apini, baina bueno. Eta agatxe apini bai, hori da. Baina ondo moldau da zera, Errebotetik, Antxonek, hortxe oso gora joan zaio. Bueno, erasoan jokatzearen arriskuak. Boteak gainditu egin du eta bueno. Indar bari bota dau, eta jaikizien da bitzela. Lo pasak bera, bizkate derrio junde, bizkate bizkorri junde aurrera. Bai, bote prontoan harrapatu nahi izan du, eta kaso... Bai, bote korrio sartzeko moduan pentsatu, baina jaikizien itzela, iotza aurreko partien. Geldiko mazan, esku nirikoa. Hain funde korrik aurrera esperantzia, bote korrio hartzeko horre, zoze betzeko baina gero remata, zoze itxia, eta azken itxartu urtetza. Bueno, oso atzelari agresiboa da, Julen del Rio ikusten ari garen bezalaxe. Horrek ere baditu bere ondorioak. Julen del Rio, atzera, errebotea, itxarongo du Antxon Alberdik. Ederki errebeze, hortxe 4. kuadrotik, atzera. Bota nahi izan du, hortxe berrirore, Antxon Alberdiri iritsi zaio, harrapatu egingo du, ez du harrapatu, akaso aurrelariak batzeko moduko pilota bazen. Ederra! Txamin berezi hartua, gurutzatzen ari zitzaion pilotari. Hortxe, pikaturik, ederra! Julen del Riok eginiko pilotaka da. Bai, eske abiaduri motza itzela, gogor joten da horren muti honek, eta gota, ez batak, ez besti, motza veloziadia, ez esti goitik bera doazen pilotaka horiek. Kolokau bestiei. Berrirore, aterako dira, azken dandoak biziak izaten ari dira. Eta ondo merezitako urtragoa berrirore hartuko dute pilotariek. Bai, tensiñoko partidu jogatzen da, hori bentaja hori gorri zinean mantendu, bestik torri, da, bueno, hor da biz, ezta, nik uste dut ja hone fase baten partidu dauzela, nik uste dut onenin da bizela laurek, eta horta jarraitzen badu, bueno, amaitxuera hono ego. Gogora ezagun, azte tarteko kinieletan, oso zendu ibilizera, bai, bikote bat, bai, zegin bestea, kasu honetan, Antxon Alberdi edu Susorekin batera ikusi genuen, 15 puntu lortu zituzten, horiek izan ziren kiniel hortako irabazleak, eta oso gertu, bai Kosme Agirre eta bai Julen del Rio ere 14 punturekin, bueno, berdintasuna ere ikusi genuen, partidu honetan gertatu bezalaxe, astebarneko kiniela horietan baita ere. Jusien 14 tanto Kosme eta del Rio, eta aukeri ukiben kinielea amaitzeko, eta zeben amaitxu, Urrengo hueltan sartu ziren euren kontra gaina, eta 14 tantokin egon ziren eurek, eta gero Antxonda Suso sartu ziren, eta 9 tanto jarraian. 9 tanto erreskadan, 9 tanto erreskada bai. Eurek kontra amaitxu azkenengo tanto, eurekin hasi, tanto egin, da beste 7 gore, eta ostaba eurekin amaitxu kinielie. Da, jokatu bene, kriston, ez da, sarripa ez da, baina 9 tanto itxeko, bai, kinieletan jokatzen 9 tanto erreskadan egiteak, bueno, bai, ez da, erretza, eta kontrareixo desberdin edia, eta ez da modu batera, dana diferente jokatzen dago, eta horren, baina, bueno, kiniela oso ona izan zen, hemen honetzen ikusten da, kiniela ona jokatu ben, bueno, maia ona dauke horre bedauze pelotari bueno, dana dauke, beran kategorizia, baina maia ona dauke eta kinieli oso ona jokatuen.
Kinielen formato ere ikusgarria baitere ikusteko, eta zuk ere bazen dioen, ez? Estrategia oso desberdina dela Kinielen leia batetan, eta gaur bezala ikusten ari garen partida batetan, ez da? Bai, bueno, nik gustaun hori beti iziazte partidu guztaz, bueno, Kiniela pasatzen dana da, lehenengo tantotik gomizu 100%, ze tanto bate utzeitxe mozu, igual ez da aukera barrio sartzeko, ja atzeko zera zoiez, kola zoiez, da orduen igual otzien sartzen zabetik Kinielan, esposu bi irutanto itxen, da orduen beste sistema da, eta en cambio partidu, bueno, berotut ezaz, kontinuamente kantxan ezaz, da orduan beti aukera gisa, pixka kontradizuk irakurritxezu, zena jokatzen dauen, ze pelota konbeniatzun, eta utz bat itxe mozu beguzta aukeri ondio partidu danien horrek utzok zuzentzeko, da, bueno, baina, Kinieli espetakulo modu oso politxetan da, esatutena, danak gomi daue 100% asieratik preparautez, tanto batek asko signifiketen daue Kinielan. Bueno, hortxe, 14garren kuadrotik, ederra, bertan da, Julen del Rioren eskuinka da, eskuinez jokatzen abila eta nolako pilota jarri duena. Kasu horietan, aurrelariak sartu ez sartu, bueno, hortxe egoten dira zenbaitetan dudak, baina ez zen pilota erraza, Ez da izen, ertzani dut atzelari izen izan dala. Inbesto horre peloto gela imitzola atzelari izan. Ni usten dut atzelari izan itxibitzala peloti hori. Bueno, 21 eta 19 egia esan, berrirore, 3 tanto erreskadan. Urdinek egin dituztenak. Pilotekin tirabiraretxoren bat daukate. Nik uste pilota aldatu egin dutela. Ez, pelota, bueno, usten dut apurtu indala pelota eta apurtu egin da. Atza dagoen txonen eta txomine pelotiak todo. Bueno, aurkarien pilotarekin, ederra. Berezi hartuak jasotako pilota. Julen del Rio, kamaikagarren kuadro terditik. Errebotetik, zain, Antxon Alberdik. Pilotari estioa pasa abiadurarik eman, eta dejada hori oso goian geratu zaio, Antxon Alberdirentzako aukera, atzean zuloa ikusi du, errebotetik bueltatuko zaio, eta ez dakinik hori txiktzak ez du urruti izan esan. Bai, horre arrisku hartu daue derrio, baina, bueno, horre hartu ezkero, betiku, horre aurrela, jokalari bisiek aurri gendaz, zazpiko aurruen bisiek, eta dejadi, bota horre aukera eskazen hartu daue danetatik. Eta Antxonek hortxe pilotaka da bila, atzera bota bai, baina errebote laburra izan duen pilota izan da, Bai. Guri atzera izo askota paezta asko aurra juta zenine betzete hau norren aurrela izi bino hobi gari ozterik eta beti harri hartzen da eurik itxin dagoen ez da rematau. Nik uste dut askotan atzera bota midala. Antxon Alberdiren sakea, hortxe da, Julen del Rio. Ederra egin duen, errebes hori, eskuinez jarri da, txomin berezi hartua. 3 laurdenetako pilotakadorrek nolako errebotea suertatzen duen. Nahiko egin du Julen del Rio pilotari eman da, eta hortxe Antxon Alberdiren utxegitea. Oso doi iritsi da Julen del Rioren pilotaka da, txapagainan justo eman du. Eta pilotarik errazenak zenbaitetan utxegiten dira, Felix? Bai, urten itza, ja remate eta junda, kontrarizu ikusta, nunda usan, atzera behire peloti sartu du, de behire hasi da, eta peloti mobiduako bizkat eta jauziako. Nolako amorru ematen duten, horiek? Nolako mine egite duten? Hortik normalien tanto itxeko aukeria eta bestera jutie tantua, hori hoxe amorru moten dagoela. Are gehiago, markagailuan nola dagoen ikusita, 22-20. Partida bero, gori dago. Julen del Rio, katzera. Antxonentzako iritsi da. Antxonek errebesez. Bertan da, 7. kuadrotik, oso aurrean Julen del Rio. Geroz eta aurrerago ikusten dugu. Errebotetik atera da, ederra. Antxon Alberdik eramandako pilotaka da hori. Oso askar etorri zaio eta 6. kuadroan ezin. Pilota hotzaran sartu. Kosmeren utxegitea. Momento txarretan. Momentu klabeak dira, Beti urdina dato zenien aurrera urratzen dinen tanto bat bire, gero utz bataz ostabe galtzen daue. Eta ostabe 3 tanto bentaja. Hala da bai. Horra bize.
Psikologiak ere nolako garrantzia dukan, ez? Ez dut Bai. uste zuk diozun fenomeno hori kasuala denik. Bai. Eta bueno, ezin harrapatu bikote urdinak, egia esan aldarte onarekin ikusten ditugu. Bai, bueno. Bizi-bizi ikusten ditugu, baina momenturik klabenetan eta jadanik eizatu dituztela ematen duenean, berriro eskapatu egiten dira. Gorriak berriro ere utxegitea eskatu dute gorriek. Bueno, ikusten dana urdinek, bueno, horrek momentu txarretan horrek gutxe egitzen dagoena, ikusten da, batak ero beste iruazileik, ez da urdinepe erretze, iruazileik lau partidu hori. Ze, urratzen dira bizkate hori utzi ezpada, bueno, eurek paralelo ongoletzak, parejo ongoletzak partidu honetan, eta orduan aukeri goletzak, baina beti momentu txarretan utzi egiten dago. Asi, ondi partidu zabali da, otamarra da, eta ikusten da urdinepe iruazteko moduen dauzela. Jakina bai, partida zabalik, partida bizi-bizi, partida gori-gori, emozioz beterik. Antxon Alberdiren, pilotaka da, 6. kuadrotik, Kosmek atzera. Ederki jarri du intentzio guztiarekin, esker horma bilatuta, atzera. Bai. Eta pilota komplikatua, berezi hartu garentzat. Bai, horrei bota eskero horra, ni beste Antxonek, ez da, eskure botatza ze Kosmenek, da hartu da gore 6 kuadrun hartu da pelotia, eta honen duken velozia imotzen pelotia, Antxon Alberdiren, nolako bipareta! Hor bai, hortxe arrisku hartu du, genioen. Hori da. Hon badaki, horta bota bidaula tanto etxeko Kosmeri, ostotzine, baki zeduken erantzuna hortxe oso arriskutua litzatekela, baina bai, orain kontan Kosme harrapatzetik oso urrutik geratu da. Kostaua ondo honen bota dagoen botata, aiegeti, eta gatxada. Ondo bota azkeo. 24 eta 21. Antxon Alberdi eta Txomin berezi hartua momentuz, markagailuan agintzen, oso gertu dituzte donola. Kosme Agirre eta Julen del Rio. Ederki, belauniko iaia, harrapatu pilota. Ezker horma joda eta barruri jotza, da justu-guztun. Julen del Rio, eskuinez, atzera. Ez da pilota arrasa, Antxon Alberdirentzat. Ondo. Hauzi eginez, ederki, 8. kuadroan, harrapatu. Atzera, korrik egin behar du. Julen del Rio, errebotean, Kosme Agirrek. Berezi hartuak, atzera. Errebotetik, bueltatuko zaio, Kosme Agirreri, errebesez. Antxon Alberdi korribere atzera. Tanto luzea ikustaderik gara, tanto ederra, ez du inor gutxik egin nahi. Txomin berezi hartuak, berriro atzera, esker hormatik atera zaio. Julen del Riori, errebotetik, Antxon Alberdik, errastasunez eraman. Julen del Riok, jaso. Berezi hartuari atera egin zaio, tanto luzea izan da, eta horrelako tanto luzeak irabazten dituenak. Bueno, tanto baino apurtxoak gehiago irabazten du egia esan. Bai, hor del Rio gartzen da, hor 11 kuadro ingurun, hor mina hondixileik eskumiaz. Oso ondo ipinitza, 11 kuadrun, hainketa, bezamarra, Eta gogor ezagun Txoman berezi hartuak bere bizkarrean aurretiaz beste partida badaukala, eta akaso partidaren fase honetan, bueno, korrik eginiko metroiek ere igual pisa dezakete, ezta? Hortxe da, 8. kuadroan, Julen del Rio, atzera! Ederra pilotaka da. Antxon Alberdik, errastasunez. Eta atera egin zaio, oso aurrean itxarotearen. Arazoak. Rebote ona izan da, goizien jo, rebote ona. Goizien jo, esker horma, bajatzen, da hor ez da izeten, kalkuletik zerako jaikizingo dagoen ez da izeten erretza. Bertan egon da del Rio, sartzeko moduen, baina jaikize zuzeni egotza eta... Bote lasterrean harrapatzeko zaila pilota hori, eta 25 eta 22, apurka kostatzen ari zaie, baina gorriak 30. kartui hortara gerturatzen. Urdinen erasoaldia kontrolatu nahia, nortxe da, Julen del Rioren eskuinka da, atzera, Txomin berezi hartuak, errebesez. Errebotetik aterako da.
Kosmek, eraman, Antxon Alberdik. Txokoan dutziriko pilota ez dute elkar ulertu. Biak joan dira pilota horren bila, ez dakinik nork zeukan. Atzelariz eskatzen onda, eta besti sartuako. Ez da izin erretzau, atzelariz antzako ze eskerro matiz etorria korrika junda bera, baina eskatzen onda, eta ikusi dut Kosme bera doiela pelotia mila, eta azken nima aparta da, baina... Karraderan, pilotoiek batzea ez da erraza izaten, baina edo nola. Bueno, berriro ere, lautantoko zuloa lortu dute, kostata, baina lortu dute gorriek eta... Tamarra gero eta aurrago dauke, eta... Ea, partidako fase honetan nola sartzen diren urdinak. Hortxe da, Antxon Alberdi, 7. kuadrotik, 11. erantzungo dio, 10. besan da, Julen del Rio. Berez hartuak. Altuera gutxi emanaz, hortxe da, Julen del Rio, suelto. Eskuinka da. Bai, horre zatzutena, 11 kuadrun hartzen dauenein, hor 11 kuadru ditzen dauenein, mina ondiz ditzen daue, del Rio. Hombre, veloziadi, esker hormain, da hor ez da erretza, esker hormain doien pelotie, ez da erretza sartzen. Julen del Rio, kasko zabaltzen du bere postura, eskuinez jokatzen duenean. Esan, eskuino beha dauka errebesa baino, ez? Bai. Aixe duke, fallo uniko nik zoze esatekotan errebesa dukela bizkat motx. Baina, ostotzien eskumi duke ikusgarrizia. Hortxe, pasa ere ez du urrutizan, zake horrek, berezi hartuak. Atzera errebotea itxarongo dute, errebote luzea da. Aratxorik gabe. Oraintxe beste aukera bat, abiadura handia dauka, ederra! Pilota bat hori. Julen del Riok egin duena, hortxe Antxon Alberdik, errebotetik. Doi eraman, hortxe jauzi eginez, 7. kuadrotik, atzera! Julen berezi hartuak. Atzealdean dutziriko zuloa ez du aprobetxatu, berriro ere atzera duakio, berezi hartuak, ederki. Ez du inor, gutxik egin nahi. Txula, Felix Gizioen bezala, ez du urrut izan. Pilota horrek, 9. kuadrotik, Julen del Riok eskuinka da, Antxon Alberdik jaso, txokoan jarri nahi du, ederra! Ederra, txokoan jarririko pilota hori errematea ez dakit izan den, izan ere abiadura gehiagi eman baina kolokazioa, oso intentzio guztiarekin jarririkoa. Aurrerako peloti euki dau, Rio pareztako moduen atzeko txitxaka botateko, da ez dau pasau, junde pizkaten gaineta o zertza, eta azkani eskure botatza. Da gero, en cambio, gatxau euki dauna rematetako eta tanto itxeko, azkanengo momentun kostabe perfecto botado barrura. Eta nik meritxo handixe txomine emoten nabil, nik usten dute, kriston partidu, eta hon betzete gehitxo laten nabil esate txomine sartze pelota, ze lehen egon da, pelota gehixenak esaten laga, boi, baina lagitzasun, bera daukene, eskun daukene pelota, hau pelota oso bizi da eta bale, baina pelota asko lehen sartzeko moduen, da guztu-guztun rebotietan berabili da, da txomine da bine modun, hon jokatzen, laga bitzan. Ederra! Kosme Agirrek eginiko erremate hori. Ez dute txina urdinek eta hor ikusi dugun tantua, horren erakusle, horren sintoma. Horren zeinun olako errematea, txokoan egin duena, hori harrapatzea. Ezin ez kostakit, baina oso komplikatu bai, Bai, ondo. Goitik bere eginikoa. Oso ondo, bota dau. Zabaldu eritze aurrelarize kontradizioa, da perfecto bota dau. Txapagainen, goitxi bera, oso ondo bota dau. Bueno, a partida bere azken fasean sartzen ari da Durangoko Euskal Aste hontako azken konpasak dira, eskurdi jaialai hontan ikusten ari garen partida ikusgarri hontan, zeren partida lehiatua izaten ari da, tanto guztiak bai albo batera, bai bestera iritsi daitezke eta nik uste partida polita ikusten ari garela. Bai, nik usten dute maila neko alto daukela pelotari honek eta, erakusteko modukun dauke, nik usten dute jentik posi dagoela ikusten dagoen pelotari zekin, da usten dut partidu oso pareja haute doiela, nahitxe bi irutantoa beti june aurretik, baina hor da bizela, ez da. Bai urdinek, bai gorriek ere, bai Kosme Agirrek, bai Julen del Riok, bai Txomi merezi hartuak, Antxon Alberdik bere momentuak izan dituzte. Momentuz Felix, zurea buruz,
nori izaten ari da partidako pilotaria, partidako, bueno, sexta puntalarik nabarmen dena. Bueno, ni momentu, bueno, igual Antxonek danetaiko indau, baina momentu zen nik bestopa igual Antxoni zelikela, baina nik erentzak meritxo bat pekenduko Txomini be, nik Txomini nik usten duke partidu oso kompleto goitzen dagoela. Nik usten dute Antxonek eukidegoela gora bera batzuk momentotan eukidegoela, eta en cambio Txominek beti junda, beti maila bat emoten, ezta? Da nik usten dut, baina, bueno, claro, bentaja ero bizkate diferentzia o tantu egin dauena o zera, Antxon izen da. Baina nik usten dut Txominek asko lagundutzala atzin, en cambio, betxu, hone on pelota asko, ondabil lagun asko gatzen, lehen hasieran pelota asko eskatzen ondan, beranek ez dinen izen. Da horune Txomin ez dau indecizon da, eta boi, eta honen kambio, beran pelota sartzen dabil, askoz hobetua, partidu hobetua jogatzen daz. Ze Antxonen gonda, responsabilidad dana bera hartzen naintxe, da, ez. Bueno, zesta puntako modalitate honetan, binaka jokatzen asmatu behar izaten da, eta bueno, gutxinaka gorriek lortu dute. Eta bien bitartean, ikusi dugu aurretik, Kosme Agirrek egin duen erremate ustel hori esan, nolako momentuan Kosme Agirreren utxegite hori, 28 eta 24koak, gauzak desente argitu baititu gorriei dagokionean, hortxe Antxon Alberdik eramandako pilota, 8. kuadrotik Julen del Rio, hortxe ederki Antxon Alberdik, Zabalera, hortxe ageriko pilota, geratu zaio, eta ezin eraman Kosme Agirren errematea ederra, behagin dioen hortxe Zabalean, horren agerian usten diren pilotek, aukera beti ere kontrako aurrelariarentzat. Bai, Antxonek ezagun hori errematau bihar, errematau bizu lengu moduen, perfecto, hau ezaietako, leko txarrin hartu da peloti, hori gota joan atzera oztabe, eta aukeriai txein, hobeto dugu zuen errematetako. Errematea kasu honetan, desente hobea, biparetaz egin duena, Antxonena, nik uste Kosme Agirrek sakea egin bezain lasterria esan duela. Bai. Bertara noa, aukera bat izan dezakean. Bai, baina momentu honetan sakik endu bidaz momentu honetan sakik entzen mozo, jogatu itxezut, beste aukera bat, baina beti zaun ez da, betajatxo hartu daunin, gero besti urdinek atzetik ditorri, momento txarrien, saketanto, ero palu, ero beti kideue zozer, gozta gorrixe gaurrera juteko. Zehaluak beraz Antxonentzat, hauxe baita ingo duen azken sakea ez da izango, beste sake bat eukiko baitu, pasa izan da. 29-25, Antxonek eta berezi hartua kort jortxe daukate Euskalasteko Durangoko final hontako garaipena. Zehaluak berrirore Antxonentzat, 29-25, Zabalera egineko sakea eta tanto, nolako azken tantoa izan duguna, ez zuen inola ere Kosme Agirrek sake hori espero, guk ere ez egia esan. Ez, enan zan hori, da txanlerengo sake pasainde, Bai. Sake pasainde, eta bestiena arrezka nolako arrisku hartu duena. Da perfecto, atadau, bueno. Bueno, primerako partida ikusi duguna, Antxon eta berezi hartuaren alde erori dena, nabarmena baita ere. Da espetzau horta, ormabiku bataten erratza danik, Inola ere. Inola ere, eta intentzioarekin bilaturiko sake izan da, hori bai, ez? Ez da eskapada. Bai. Bueno, bertan ditugu jadanik, elkarri agurtzen, elkarri soriontzen, Antxon Alberdi eta Txomin berezi hartuarentzat, arratzalde borobila, eta bertan daukagu Juan Luis Barretxe gure lankidearekin, bertan dira gustora. Ea, nolako sentsazioak harrapatzen dizkiezun, Juan Lu, zurea da hitza. Hemen gaude berriro txapeldunekin, zoriona bioi. Eskerrik asko. Bueno, Txomin, zela sentitzen zara bi partia jokatuta gero jarraian? Itzela ez, bi partio jokatu, abixek irabazi, bi final. Zilek eskatu gehiago gaina Antxonaz lagundute, oso pozik. Zu Antxon, hasieran arriskatu duzu, beti, kostatetan sartzeko, baina gero Kosmere defentsan finibilida eta asko kostatu da garaipena eskuratzea.
Bai, ez, bueno, esan lehenengo eta baina Txomin zorixon du, ez banau partidu jatu behar, aurretik beran finala irazi dau, ja kantzaute torren, beste maila bateko partidu jatu behar zen dau, txapelagentzo partidu jatu dau. Eta, bueno, bai, ez, zuzo ez tanez agertu, bueno, Txominaz batatuko bate, eta apur bat estrategizia aldatu izan, ez, hasieratik topera zebi izan, eurek pareja gogorra zin, hasieran eskapeti izan intentzio eurek, ia nervioso ipintxe zin, arriesgau beharra eurek sortu, ia holan faiete ben, eta, bueno, nik bestot ondo urte eskule ez, irazten hasiga, partidua jautsitzeu, urratu dakuz, baina, bueno, lortu aldi usti eta, bueno, atzein bat posik. Eta Ezkurdin askotan jokatu duzue, baina nola sentitu zara? Bueno, ni Ezkurdin berit sentitzen ondo, nik egiz izan azkenen urtean bai Euskal Astea txapelketan, bai San Fausto txapelketan, txapel asko lortutxuaz, ondo emote azten frontoa da eta beti gustora. Zu, Txomin, zelan sentitu zara, nekea asko nabaritu duzu, ala... Igerten da, joko kanbixue, honek askoz geisha joten dabe, geisha ibili bizak kantxan, da, bueno, izkan neki sentidu, baina Antxonek asko lagundu uste eta partidu aurra ondo atara dugu lepentzetat. Gariak nola ikusi dituzu, Ni bestot hasieran, ez dut esango jaute, baina apur bat, claro, torri di partidurako planteamendu bateaz ez, torri beste atzelari baten kontra jogatzeko totalmente diferentiana, eta apur bat planak trastoka bitxotzu ez, orduan beti partidun sartzi gatxago da, galtzen hasi di bai, eta baina, bueno, ni bestot buelta motzela, eta, joder, atzain hogeita zitantu ditxu, hogeita bat egoa, partidun ondi donpora zuen. Nola ikusi dituzu aurkariak? Bueno, ondo, ez dakit eurek ondo jogatu dabe, asko joten dabe atzera eta domeinetan ibili dia horni atzien pinitxe eta bueno, eutzitzea azkena arte horre ibili di, baina bueno, nik Antxonek horre demostratu dugu, berak beste hori daukela, beste maila bat daukela eta horre onda partidu da. Bi txapeldun zarete, berritxun irabazi duzuen naiz eta maila ezberditan izan, eta bueno, etorkizunean beste torneo batzuk etorriko dira, baina ez da erraza izango beste titulo bat erdiestea. Ez hori da ez, atzenin txapelketan borrokatu bide, kontraizu danek asko gatzen dabe, eta ez da inoz erretza, Zu, Txomin, gaur ospakizun bikoitza ere, ala? Gaur dana perfecto urten dago, ez da pentsago lako aukeri eukiko nipe gaur hau partido jogatzeko, gainera irabaziz, oso egun ondixen ez da gaur. Nori eskainiko zeniek eta hori txapele horiak? Bueno, nik alde batetik, neu animeta etorri zen danei ez, kuadriakuk, laune, familixie, eta ero beste alde batetik, sisteran bierra indabizen danei ez, atzenin eurek emozkoen aukera bat da, pelotiean oinarrixe indartzi nahi da, hauxe da helburu, pelotie buelta monbiako, eta bueno, hau euren lanan hasieri da, euren lanan frutu da, eta nik bestot euren dago izen biabela txapel honek. Neure lagunek etorri izenak anime eta honaxe, eta sistera ibe bai aukeri motearen hemen jokatzeko, da torneu jokatzeko, eta neure beti aguntetzen hemen, egunero aguntetzen hemen, neure gurasuei da familixiai. Eskerrik asko eta gozatu txapelketaz. Horiek izan dira txapeldunen izenak, hitzak. Eskerrik asko beraz, Juan Luis Barretxe hortxe ziren Txomin merezi hartua eta Antxon Alberdiren adierazpena. Bueno, Txomin merezi hartua, gora ezagun aurreko partida ere irabazi duela, beraz, bagenioen, arratzalde borobila izan duela, eta Antxon Alberdi ere, bueno, aurreko partidan San Gregorion ere ikusi genuen garaile, beraz, bueno, sorioneko daudela esan genezak ez da? Bai, bueno, igual suerte mongo zau eurei, ze han berritxun irabazten ikusi den duen biziek, eta gaur bat Txomine partidu eta beste garai ez da? Bueno, kontu, jadanik, sari banaketa hasiko da, beraz, Felix Pila, zu sari banaketan bertan egongo zara, Euskal Herriko Federazioko ordezkaritza kide bezala, beraz, bueno baina sariak ondo mati duzun, ez zaitez konfunditu. Hori da. Eta bueno, eskerrik asko beste behin gurekin egon izanagatik, zure jakituria gurekin batera eta pantailaren bestaldean diren guzti horiekin bateratu izanagatik, eta hurrengora arte, Felix, eskerrik asko. Eskerrik asko zauei. Bueno, eta jadanik, sari banaketa hasi bitartean, guk ere etenalditxoa egin dezagun, eta jadanik bertan izango gara, sari banaketa emate dituen horiek, emate dituen garikur horiek, zuekin bateratzeko.
Esto baja todo el rato. Bertan da beraz, Eskurdi Jaialai pilotalekuntan Euskal Asteko final ondako sari banaketa bertan dira jokatu duten nesken txapelketa hortako azpitxapeldunak nolako partida egin dutena 11 urte eskasekin, nolako grina, nolako kemen erakutsi dutena, bai Eneritz Lizardo, bai Naia Kalbok ere txapela kentzeko modukoa. Txapela ez daukate, baina txapela erki merezirik izango lukete. Eta Xistera elkarte honek ere, bere fundaziotik bertatik adierazten zuen, alen komentatzen genuen apustu bikoitz hori, alde batetik Euskal Gazteria sexta puntara erakartzeko borondatea, eta bestalde nesken kirola ez baita soilik, inola ere mutilek jokatzen duten kirola, nesken kirola ere gutxinaka sustatzea urratsak eman daitezela. Eta hortxe ditugu pasillo hori zeharkatuz gaurko irabazleak Xistera Fundazioko ordezkaritzak eta Durangoko udaletxeko ordezkaritzak baita ere emandako garaikurra jasoko dutenak, txapela jakina pilotalekuan jorratzen diren disiplinetan garaikurra baino adierazlagoa den txapel hori ere buruan jantzita ederki merezirik. Bai, Jane Arraitu nahindiak, baita Izaro Arbek ere nolako partia egin duten, 15 eta 18 hartu baitituzte mendean bere aurkariak. Ederra beraz, jasoriko orea oso merezirikoa. Berri ere, Xisterak zerura begira. Gazteen artean azpitxapeldun geratu diren Unax Bidal eta Arrizabalagaren omenez, hauek ere ezin gaurkoan irabazi, gorriak gehiago izan baitira, baina finalera iritsi izana kiniletan bigarren tokian geratu izanak ere badauka bele balorea, eta hala itortzen zaie burutzen ari den sari banaketan, eta hortxe sari banaketan gurekin bere jakituria bateratuz izan den Felix Espila, badauka katedra, badauka jakituria. Gaurkoan beste batez ere erakutsi diguna Felix Espilak. Eta nolako partida, Txomin berezi hartuak. Eta Aitor Manzizidorrek egin duten hause. 25 eta 21 hartu dituzte mendean Unax Bidal eta Arrizabalaga. Beraz, haientzako ere txaloak beste erabatetara ez da posible, eta haientzako ere baita ere Durango Jaialai txapelketa ontako txapela, txapelketa ederra Eskurdi Jaialai pilota elkarteak antolatzen duen hause, ikuskizun ederra nolako erakustaldia. Manzizidor eta berezi hartuak eskaini diguten horixe. Eta jadanik gaurko partida estelarrean izan dugun azpitxapeldunaren ordezkaritza bertan dira Kosme Agirre eta Julen del Rio. Partida erra egin dute 25. Tantora iritsi dira, baina ez da nahikoa izan gaurkoan irabazteko. Eta bertan dira bai Durangoko udaletxeko ordezkariak, baita Felix Espilaren ordezkaritzak ematen dio garaikurra
Partido ederra egin dute, ikuskizun ederra eskaini digute. Baina erori egin dira gaurkoan, hain zuzen ere Antxon Alberdi eta Txomin Berezi hartuaren aurka bertan dira, pasillo hori gaindituz. Nolako partida borobila Antxon Alberdik egin duena. San Gregoriotan berritxutan ere ikusi genuen txapela jasten eta Txomin Berezi hartuari dagokionean ere San Gregorion irabazteaz gainera gaurkoan ere bigarren txapela Txomin Berezi hartua berriratuarrarentzat. Arratsalde borobila bai batarentzat, bai bestearentzat ere. Aurrean tanto ederrak egin ditu besteak eta bigarrenak, nolako erakustaldia, nolako ziurtasuna beste behin eman duena eta badakizue txapelaren elementu klasiko tradizional hori aipatu dugula eta irabazleen aurrean eskaintzen den ohorea aurrezku bitartez ematen da zenbaitetan eta gaurkoan ere hala izango da eta tradizioak merezi duen errespetu eta ohoreari jarraiki gu ere isildu egingo gara, dantza eta txistua bere osotasunean goza dezazuen. Hortxe beraz, euskal ohorea, euskal tradizioa adierazten duen aurresku eder hori, txalo zaparradaz agurtua eta, aurreskuarekin guk ere gaurkoari bukaera emango diogu, gaurko menuak izan dituena gogora ditzagun izan ere denetarik egonda lehenik eta behin. Neska gazteen artean, Eneritz Lizardok eta Jane Arraitu handiak ezin izan dute, Naia Kalbo eta Izaro Arberen aurka, azken hauek suertatu baitira txapelduna kondoren mutil gazteen 20 urtetik berakoen mutilen kategorian Manzizidor eta Berezi hartuak mendean hartu dituzte Unas Bidal eta Arrizabalaga
eta jadanik gaurko estelarrean Antxon Alberdik eta berriro ere txomin berezi hartuak, Kosme Agirre eta Del Rio irabazi dituzte. Beraz, hauek izan dira gaurko arratsalde ikusgarri honek, gaurko sextapuntaren ikuskizunak eskaini dizkigunak, besterik ez gure aldetik. Gogora dezagun Durangoko ikuskizuna, Durangoko sextapunta bukatu dela, baina Sisteraren zirkuitoak jarraitu egingo duela hurrengo asteetan. Bihar bertan Andoaingo pilotalekuan hasiko baitira kinielak eta hurrengo egunetan emanaldi gehiago izango baititugu. Beraz, besterik ez gure aldetik, agur terdi eta eskerrik asko pantailaren bestaldean, Sisteraren webgune ofizialean bertan izan zareten guztioi esandakoa eskerrik asko eta hurren arte.